EH Bilduren udaltaldeak proposamen bat aurkeztu du Bilboko udaleko osoko bilkuran gazteek euren azoetan alokairuko etxebizitza publikoa izatea bermatzeko. Horrekin batera lan egiteko eskatu du migratzaileek etxebizitza eskuratzeko orduan duten diskriminazioa ezabatzeko. Premiazkoa da emantzipazioa bermatzeko hartzea eta aldi berean gazteek beren hirian eta auzoetan jarrai dezaten laguntzea. Izan ere, norbere auzoan bizitza proiektua garatzeak auzoko bizitza dinamizatzea dakar eta bizirik dagoen auzoa auzo seguruagoa da, bere komunitatea zaintzen du eta belaunaldien arteko loturak bermatzen ditu. Beraz, gure mozioaren bidez gazteei beren auzoetan alokairuko etxebizitza publikoen kupo zehatz bat bermatzea proposatzen dugu. Horrela, aurkeztutako mozioan udalgobernuari eskatzen diogu barruti guztietan berariaz alokairuzko etxebizitza publikoaren kupo edo kopuru zehatz bat erroldatutako edo bertan jatorria daukaten gazteei bideratu dezala emantzipazioa bultzatzeko errotze programa baten bitartez. Perea gogorarazi du Euskal Autonomia Erkidegoan 25 eta 29 urte bitarteko pertsona emantzipatu gabeen 81,5% egin nahiko luketela, baina ezin dutela onartu. Eta krisia osasun bidean, Fernando Domínguez, kontseilariak Alfredo Martínez gerenteak kargutik kendu du modu bitxian egin du iragarpena gainera, bideo batez emititu baititu azalpenak. Eskerritzekin agurtu du Domínguezek Martínez. Quiero informar que esta mañana he comunicado su cese al gerente del Servicio Navarro de Salud Osasun Bidea, al que le agradezco enormemente el trabajo realizado durante estos 2 años. Ez ditu kargu gabetzearen arrazoiak azaldu eta osasun bidearentzat bultzada berri bat iragarri du gelditzen den legegintzaldiari begira erabaki zaila dela gaineratu du eta lanean jartza dagokiola orain. Ez du zehaztu nork ordezkatuko duen Martínez. Eta asteazken honetan Israelgo parlamentuak Zisjordaniako lurralde Palestinar okupatua anexionatzeko proposamenari baiezkoa eman dio aldeko 25 bozka eta kontrako 24rekin. Beste 3 bozketa egin beharko dira erabakia behin betiko onartzeko. Noam alderdiko burua den Abio Maoz parlamentaria da lege honen bultzatzailea. Parlamentuko saioan adierazi duenez jaunak Israelgo herriari Israelgo lurra eman zion, Palestinako lurraldeak mapatik ezabatzen dituen Israel handiari erreferentzia eginez. Eta nazioartean ere Budapesten Vladimir Putinek eta Donald Trumpek egiteko azuten bilera suspenditu berritan, Moskuk misil interkontinentalak dituen maniobra militarra iragarri ditu. Bien bitartean Ukrainan gerrak jarraitu egiten du eta Kievek Jarkoven kontrako dronak jaurti dituela Rusiara jakinarazi du. Kremlinen egindako agerraldia betean iragarri du Putinek lurreko, aireko eta itsasuko maniobrak militarrak egingo dituela. Trumpekin Ukrainako gerraz Budapesten egiteko azuen bilkura atzeratu ondoren egin du iragarpen hau. Не надо ничего придумывать и на этих придумках, формировать мнение о России. Не надо формировать образ врага из России. 12.000 kilometroko ibilbidea egiten duten Jars izeneko misil balistikoa jaurti du eta Kamtxatka penintsula da ziurtatu 6.000 kilometrotara. Eta kultur arloan Gorka Urbizuk lan berriak kaleratu du Abbey Road estudioetan grabatua. Musikagile nafarrak Bakanbi izenburuko EP berri argitaratu du eta bertan 2 kantu berri bildu ditu, Diamantea eta Zilarra. Abbey Roadeko estudio 2 mitikoan grabatu ditu abestiak Beatlesen soinua oraindik ere hormetan dagoela. Gogoratu 2024an Urbizuk bere lehenen bakarkako diskoa aurkeztu zuela hasiera bat eta urtebete geroago Bakan izeneko proiektua abiatu zuen, orain bigarren zatia helduz, Bakan 2. Bi alde ditu. Bueno, hau da... Ja beti da nik indudan gauza bat, baina orain ja esplizituki ez adierazten dudana, eta da disko bateko kantuei maila bera esleitea, edo, bueno, niretzako maila berean daude, gero irratietarako eta bar, kantu bat akuratu behar izaten da, eta hola ez.
Eta debatea auki genuen hemen, bi kantuekin, nik uste nuen bat azela, gero grabatu ondoren lagunek eta lantaldekoek esan zieten, ez bestea argita garbi, bestea da, zilarra da, singela, ez da egizer da, hola ibili ginen. Eta esan ez zegatik ez, eta aprobetxatuz gaina Beatlesak izan zian lehendabizikoak hori egiten ez. Bi alde zituen viniloa eta orduan, keinu hori aprobetxatuz eta bar, hola indegu, eta bi kantu, bi bideoklip, eta dena bikoitza, eta gastu bikoitza ere bai. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Trafikotik badaukagu zer aipatu. Izan ere, kamioi gurutzatu bat dela eta nazional batean, Bilabonan, Lasarteko norantzan errepidea itxita dago eta autopilaketa gaude. Azken informazioa jaso duguna, istripuaren ondorioz, autopilaketak gehituz doazela aipatu digute, 4 kilometroko autopilaketak egonda eta errepidea Irungo norantzan itxita mantentzen da. Beraz, kontuz puntu horretan, behin hau esan da eguraldiaren xetasun guztiekin joango gara, Iker Ibarluzea. Kaskarretik hasiko da eguna, baina orduek aurrera ginala eguraldiak hobetzera egingo du ipar-ekialdean izan ezik. Gauean sartuko den fronte batek egun sentian eurizaparrada politak utziko ditu, bereziki Kantauriar isurialdean eta ekialdean. Araba eta Nafarroa erdialdera ere euri pixka pasako da, baina goiz erdirako frontea pasako denez, gehienean lurraldearen txoko gehienetan mintzat atertzeko joera hartuko du, baina ipar ekialdean, hau da bereziki Gipuzkoa ipar ekialdean eta ipar Euskal Herrian hor ez du atertzeri lortuko eta oraindik hor eurizaparrada batzuk izango dira. Arratsaldean leku gehienetan nahiko eguraldi lasai izango da, baina lehen aipatutako lekuetan eurizaparrada batzuk izango dira eta gainera ipar Euskal Herrian ez da baztertzen puntualki zaparrada mardule bat edo beste ere botatzea. Haizeak ipar mendebaldetik joko du eta protagonismo irabaziko du, goizean bolada oso gogorrak utziko ditu kostaldean. Eta baita ere haizegunetan eta hemen inguruetan, kostaldean 100 km orduko haize boladak gaindi ditzake. Ondoren arratsaldean zehar indar pixka galduko du, baina oraindik zakar jarraituko du. Temperatura minimoek eta maksimoek bere egingo dute, baina minimoak azken orduetan emango dira eta orokorrean 11 eta 16 gradu bitartean errendituko dira. Maximoak Kantauriar isurialdean desente jaitsiko dira, 16-18 gradu bitartean errendituz, hego isurialdean aldiz, 15 eta 20 gradu bitartean errendituko dira. Temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuz, eta altuenak aldiz Herriberan. Eskerrik asko Iker 7 eta 7:08 oraintxe erlojuan, urriak 23 osteguna. Informazioaren aria. Azaroaren 6tik 16ra, Ariak, erresistentzia istorioen zinemaldia, dokumental emanaldiak, solasaldiak, musika eta askoz gehiago. Hernaniko kulturarteko plaza feministan. Informazio gehiago ariak.hernani.eus. Hernaniko udala. Euskal Herria Palestina bufanda. Eskuratu naizekin Euskal Selekzioak Palestinarekin azaroaren 15ean jokatuko duen partidarako bufanda. Eskatu naiz dendan. denda.naiz.eus. Eta etxean jasoko duzu partidaren eguna baino lehen. denda.naiz.eus. Eskatu orain. Euskal Herria Palestina. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Espazio honek besteak beste termozuntzezko, aluminiozko, PVC-ezko edo egurrezko leioak ditu eta kanpoalderako zein barrualderako askotariko itxitura. Alkai gonbidatu nahi zaituztet. Orain entzuten, larun batero arratsaldeko 5etan Naiz irratian, eta ondoren nahieran, webgunean eta podcast plataformetan. Eta saio honetan, gaur egungo musika zentratuko bagara ere, noizbehinka, jarraian entzungo dugun klasikoak ere entzungo dituzu. Historiak idatzitako gertakari eta mugimendu sozialetan musikak izandako paperaz ariko gara. Gramofonoan historia duten kantuak. Larun batetan, arratsaldeko 3 Naiz irratian.
7:10 oraintxe erlojuan, 11 zehatzak izateko oraintxe bertan, eta badakize goizeroko moduan eguraldiaren tertuliaren unea iritsi dela 7:10 inguruan, eta horretarako gaur enago bakarrik, badakizu eguraldi tertulia bakarrik ez dudala egingo, eta nirekin dauzkat Atarrabiatik Patxi eta Legazpitik Alonso. Egunon? Egunon, bikote. Zer moduz? Ongi, mi gustora. Bueno, ez dakit, Patxi, adibidez zurekin hasteko, osteguna da, asteburuari begirako gogoz? Bai, xarma berizia dauka, hori, asteburua, naiz, ni jubilatuta nago, eta, lan nik ez dut egiten erazten zehat, baina, asteburua bere xarma dauka, eta iristeko irrikitan, bai. Zure kasuan, Alonso? Baita naiz eta eguraldia ez hain ona izan asteburu honetarako, baina gogo askoekin. Bueno, uste dut lehiotik begiratzen duen edornork ikusi dezakela gaur ze eguraldi egiten duen, baina adibidez Alonso zurekin hasiko naiz, zure kasuan Legazpin ze temperatura eta giro daukagu? 13 grado, euri pizkatxo bat eta haize bolada dezente. Gau osoan egon daba haize boladak eta, batez ere alde honetan ehiztariak kontu zetzen dezaten, gendira juterakoan, darrak eta horrelako gauzak estripoak ez edukitzeko. Zure kasuan, Patxi, Atarrabian zer nolako temperatura eta giro daukagu? Atarrabian temperatura 15 gradutan da, zerua urdin guneak eta godeiak, eta Iruñerria oraingoan iritsi da euria, gauez euria egin du, zolu agustita dago, eta, ematen du frente honek zerbait utziko duela. Galdetu nahi nizuen ze aurreko astean, ostegunean ere, eguraldia hitz egiten egon ginen eta aipatu genuen udako eguraldia genuela eta kexatu ginen ez, urrian ginela eta oraindik udako eguraldia gainean genukala, ez dakit nola etorri zaizuen justo gaur aldaketa hori? Udazken giroa sartutan gaude gaurko eguraldiarekin eta hau da udazkeneko eguraldia. Joan den astekoa baino gehiago, bai. Alonso, zuri gainera galdetu nahi nizun, aipatuko dugu ere, herriko estazio meteorologikoa kontrolatzen duzula, ez dakit hau suposatzen dut ona dela, ez da, euria hau estazioaren zat? Bai, zeren iazeteko, euri gutxi egiten ari da urten, eta banden azian irten zan jesaren eredua, ez da? Nola eguneko 14an zegoen, eta, ikuste duten belze gehienaik, nahiko, ohiko denez, baino gutxiago daukatela. Orduan, temperatura aldetik bai suabeak dira, durazkenetan gertatzen den bezala, eta hori, eta San Martin eraino, Zalberandio San Martin ezaten dela, baina bai euri oso gutxi egiten ari da. Eta horrek azkenean kalteak eragiten ditu estazioan? Bai, zeren azkenean, ituta gaude, lurra ere naberitzen zen pizkatxo bat lehorra, nahiz eta goizeko hintza guztia ustea, baina gero naberitzen zitzaion lehorra bezala. Eta orduan, euria egin behar du, gehiago, eta ohiko temperaturak eta euria egiten duen. Bikote, mila esker gaur goizean nirekin egotagatik, eta hurrengo ostegunean ikusuko dugu elkar, eta oso ondo pasa asteburuan, naiz eta behar bada eguraldiak ez digun lagunduko, baina entzat disfrutatu. Bai, ez ere. Hurrengo astera arte. Agur.
izarrik aldago itxasoaren beste aldean. Eguna hiltzen bada aurkitu gaitzala baster eskutu batean. Zeruak arnasten du isiean. Kresalak busti ditu zure begiak. Itxasoari lo kanta bat olatuen oiuek baretzeko gaua. Itxasoari lo kanta bat iargiak zainduko gaitu egizulo lasai. Iargiak zainduko gaitu egizulo lasai. Egizulo lasai. Kirolak poza ekarri ohi du maiz. Baina gaztitik ere badu. Kirolarian denak hartzen ditugu egunero. Astelenetik ostiralera, arratsaldeko 3:00 aurrera, Jon Garateren eskutik, Kirolaria. Naiz irratia. Informazioaren aria, Naiz irratia. Nazioarteko albiste emango digu bere tartea, Gazara Laguntza Humanitarioa eta Nazio Batuen Erakundeko agentzien sartzean aitaz ari dela oztopatzen ebatzi du Nazioarteko Justizia Auzitegiak. Gainera indar okupatzaile bat izanik gutxienez hori albidetu eta bermatu behar duela esan du, are gerrako arma gisa gozeta erabiltzea egotzi dio. Azken 2 urteotan laguntza humanitarioa sartzen ez uzteak eta kanpokoen laguntza galarazteak ondorio latzak utzi dizkiela gazatarrei ebatzi du Nazioarteko Justizia Auzitegiak. Hain zuzen, Nazio Batuen Erakundeko epaitegi nagusia da hori, laguntza humanitarioa ematen duen agentziak tartean UNRWAk kanporatu izana gaitzesi du. Israelek agentzia hori Hamasen laguna izan eta terrorista moduan kalifikatu zuen. Horrexegatik auzitegiak dio akusazio horiek ez dituela frogatu Tel Avivek eta UNRWAk bere betebeharra denez lurralde okupatuan laguntza hori ziurtatzea Yuji Iwasawa epaia da auzitegiko presidenteetako bat. In relation to the occupied Palestinian territory, to a degree,
that creates or contributes to conditions of life that would force the population to leave. Zehazki 2023ko urriaren 7ko Hamasen erasoak lagundu izana leporatu zion UNRWAri Israelek, baina hori zehaztu egin behar dela esan du. Are gehiago, agentzia horretako kideak hil eta laguntza humanitarioa suntsitu izana egotzi dio epaitegiak Israeli. Kanporatze behartuak nazioarteko legedian debekatuta daudela esan du, gainera sententzian auzitegiak. Eta gogoratu, gerra krimenagatik Benjamin Netanyahu okupatzeko agindua emana duela. Hirugarren aldia da Palestinako egoeraz hitz egiten duela epaitegiak, iaz esan zuen kolonia eta asentamentuak legez kanpokoak direla eta 1967ko mugetara itzuli behar zutela israeldarrek. Gosea gerrarako erabili dutela esateko janari banaketa Estatu Batuetako erakunde militar batek banatu izana zohartarazi du eta banaketa puntu horietan 2500 pertsona hil dituela. Laguntza humanitaria sartu behar da izatez, adostutako suetenaren bide horriari jarraituta, baina 1000 bat kamioi sartu dira 6600 sartu behar zirenean. Eta impunitate oso ari da hiltzen palestinarrak Israel, izena bizenak daude ordea, haien atzean familia bat eta drama ugari, bada Al Jazeera telebistakateak egindako ikerketa batek, 6 urteko Hind Rabah umetxoaren eta bere familiaren hilketan nork egin zuen azaleratu du. Haiez gain laguntzera joan ziren ilargi erdigorriko paramedikoak hil zituzten. Indi Rabah izena du gerra krimenak argitzeko fundazio batek, txostena kaleratu du izen hori zuen umearen eta bere senideen hilketa argitzeko. Beni Aaron 201 brigadako komandantea, Daniel Ela, teniente kolorenla, Seas Glass konpainiako nagusi eta Itai Kukrierov, Israelar Argentina soldaduak joditu hiltzailetzat. Glassek Gaza hirian Rabah familia hiltzeko lehergailuak jaurtitzea agindu zuen eta bidean ziren ambulantziak suntsitzea. Etxebizitza hartatik 200 metrora zegoen tankia eta frogoik itzela euren kontrako tirorik izan berretsi dute. Hind alde egiten ari zen auzotik bere familiarekin Israelek alagindu ostean. 6 urteko umetxo hau bizirik geratu zen, 15 urteko bere lehengusua tiro zil ondoren Israeldarrek. Laguntza eskatu zen eta 3 ordu beranduago medikuei lagundu zien lehengusuan ontzegoen aurkitzen. Lekura iritsita denak hil zituzten sionistek, 12 egun beranduago berreskuratu zituzten gorpuak eta 330 bala baina gehiago zituzten soinean. Moduko aria batzuetan atezuan, besteetan lasaieran eta bizitza arien kontra tiratzen, arien gatibu ariak eusten. Eta bapatean ohartu ez. Eta Budapesten Vladimir Putinek eta Donald Trumpek egiteko azuten bilera suspinditu berritan Moskuk misil interkontinentalak dituen maniobra militarrak iragarri ditu. Bien bitartean Ukrainan gerrak jarraitu egiten du eta Kievek Jarkoven kontrako dronak jaurti dituela Errusiak jakinarazi du. Kremlinen egindako agerraldi batean iragarri du Putinek lurreko, aireko eta itsasoko maniobra militarrak egingo dituela. Trumpekin Ukrainako gerraz Budapesten egiteko zuen bilkuratzen datu ondoren egin du iragarpen hau. Не надо ничего придумывать и на этих придумках, формировать мнение о России. Не надо формировать образ врага из России. 12.000 kilometroko ibilbidea egin duen Jars izeneko misil balistikoa jaurti du eta Kamtxaka penintsulan zartatu 6.000 kilometrora. Kremlinek esan du Estatu Batuetako presidenteak bilera atzeratzea erabaki zuela, denbora galtza izango delakoan. Aitortu du
Halaber horrelako bilera baterako ongi prestatu behar dela eta bi estatuetako buru nagusiek egon behar dutela. Gerra parteari dagokionez, astearte eta asteazken gaua bitartean Errusiak 205 dron eta 28 misil jaurti zituen Ukrainara. Ukrainako aire defentsak Iskander M eta KN-23 Ipar-Koreako misilak ez dituzte detektatzen eta zenbait herritan lertu ziren. Bien bitartean, Europako Parlamentuak Errusiako gas eta petrolio guztiak Europara sartzea debekatu zuen eta urtarrilaren batean sartuko da indarrean. Bestalde, ostegun honetan Bruselan izango da Zelenski Europaren babesa mantentzen jarraitzeko. Informazioaren aria. There's a lot of talking going on while I sing my song. Can you hear me? I said, do you hear me? Look at that now. Look at that, look at that. It's a lot of chatter in here, but let me make myself clear. Can you hear me? Or do you feel me? Can we stand for something? Now is the time to face the wind. Covered in peace and love, y'all. A lot of taking up space. Salty tears beyond my gaze. Can you stand me? Can you stand me? Can you stand me? Can we stand? Can you stand with me? Can we stand for something? Now is the time to face the wind. Now is the time to pretend. Now is the time to let love in. Thinking to myself, there's a lot of talking going on while I sing my song. Yeah. Do you hear me when I say? Do you hear me when I say? Look at it. Informazioaren aria. Zazpiak eta 30 erlojuan oraintxe bertan eta iritsi da editorialaren unea. Nazioarteko zuzenbidea indartzea funtsezkoa da. Nazio Batuen Erakundaren organo judizial nagusia den Nazioarteko Justizia Auzitegiak atzo ebazpen irmo bat eman zuen Israelek okupatzaile gisa Gazan bizi direnentzako oinarrizko hornidurak bermatzeko duen betebeharra gogoraraziz.
Halaber, gosea gerrako arma gisa ez erabiltzeko eta laguntza humanitarioa sartzen uzteko agindu zion, baita UNRWAk Palestina errefuxiatuentzako Nazio Batuen erakundearen agentziak eramandakoa ere. Israelek ordea erakunde hori debekatu du. Hamasekin kolaboratzea eta haren kide asko enplegatzea leporatuta. Ez dago frogarik UNRWAk Ginebrako 4. hitzarmeneko 59. artikulan jasotako inpartzialitasun printzipioak orratu dituenik adierazi zuen atzo auzitegiaren presidenteak Yuji Wasawak. Israelek Gazako zerrendan laguntza humanitarioaren sarrera blokatzea da su-etena benetan betetzen ari den zalantzan jartzeko froga argietako bat. Tel Aviven eta Hamasen artekoako irudioak egunero 600 kamioi laguntza sartzea horra ikusten zuen, hala ere Gazako gobernuaren prentsa bulegoaren arabera, arte sartu beharko lirateken 6.000 kamioietatik soilik 986 iritsi dira zerrendara, eta horrek ez ditu oinarrizko eta premiazko behar humanitarioak asetzen tokiko agintarien esanetan. Israelek ez du agintua beteko, ez gara argainatu behar. Horrek askotan frustrazio handia eta nazioarteko erakundekiko haserrea sortzen ditu, genozidio bat gelditzeko ezintasunaren gatikan. Baina erantzukizuna nazioarteko zuzenbidea desegiten saiatzen direnek dute, izan ere tresna hori ezinbestekoa da gutxienez, indartsuaren aurrean aularen defentsa apur bat bermatzeko nazioarteko harremanen oianean. Hala ez balitz asmatu beharko genuke, baina exigitzen direnez orain babestu indartu eta duindu egin behar dira. Benjamin Netanyahuren aurkako atxilotzea agindua beste auzitegi batek, nazioarteko zigor auzitegiak emandakoa, mugarri izan da Israel munduan pairatzen ari den sinesgarritasun galeran eta isolamendu gero eta handiagoan. Bi auzitegi horiek beste hainbat tresnarekin batera, funtsezkoak dira genozidiari amaiera emateko eta egileak zigorrik gabe ateratzeko. Eta behin editoriala aipatuta zalen unea iritsi da, gaurko egunkarietan bi gai nagusi azpimarratu daitezke, alde batetik ertzaintzaren jarduera inguruko eztabaidak eta Amaia Zabarteren kasua, eta bestetik osasun eta euskal politikek ere protagonismo handi hartu dutela. Gara egunkaritik hasiko gara, etxetik hasiko gara, Amaia Zabarteren senarraren Joseba Noboaren Eusko Legebiltzarreko agerraldian nabarmendu du. Noboak ertzaintzaren jokabidea salatu du eta ausardi eskatu die politikariei epaitegien zai egun gabe neurriak arditzaten. Gararen azalean ere argazkean bestelako tonu bat ikusi daiteke, Atletikek Karabageen aurka lortutako lehen garaipena Championsen 3-1 ospatzen da kirolaren indarra eta ilusioa kontrapuntuan jarriz politikaren eta justiziaren zorroztasunarekin. Berrian berriz Gipuzkoako Foru Aldundiak euskara eskakizunak apaltzeko hartu duen erabakia jarri du azalean. Epaiek bere hartuta Aldundiako posizioetan hizkuntza irizpideak malgutuko ditu, baina euskararen aldeko konpromisoa berretsi du. Azaleko irudian berriz Zabarteren kasuaren inguruko eztabaida Eusko Legebiltzarrean erakusten da ertzaintzari egotzitako estalketak salatuz. Deia egunkariak ekonomia eta lan harremanen esparrura bideratu du arreta. Confebaskekuko egin dio gutxieneko soldata negoziatzeari, elkarrizketa sozialetik kanpo eta elak zein labek gatazkatsua eta judiziala izango den egoera iragarri dute. Kirol arloan Atletikek Championsen lortutako garaipena ere ageri da, borroka eta aleginaren balioa goraipatuz. Noticias de Gipuzkoa antzeko gai bati heldu dio. Gipuzkoako Aldundiak OPEak moldatuko ditu euskara eskakizunak direla eta epaitegien baliogabetzea arriskuak saiesteko. Foru erakundeak hala ere argi utzi du ez duela atzera egingo euskararen aldeko lanean. Argazkian Amaia Zabarteren senarra berriro ageri da Legebiltzarrean ikerketa eskasaren eta familiaren kalbarioaren testigantza emanez. Diario de Noticiasek begirada jarri du Nafarroako landa ingurunean. Nafarroako gobernuak behien feriak bertan bera utzi ditu, dermatosi nodular delako gaitz kutsakurra zabaldu delako. Arrisku handia da sektorean eta alarma piztu da Frantzian eta Katalunian ere kasuak agertu direlako. Irudian Nordex enpresa hidrogeno berdearen elektrolizadore berria aurkeztu du, teknologiaren eta energia berriztagarriaren bidean urrats garrantzitsua iragarriz. Bestalde, Diario de Navarrak bestelako albiste sozial eta kultural bat egin dio tokia. Belateko proiektuaren inguruko irregulartasun posibleak aztertzen ditu eta horrez gain, Inazio Pereurenen agurra azpimarratzen du. Haren azken harri jasotzea izango da Leitzan, bere bilbide oparoari amaiera emanez, belaunaldi oso bati eredu izan zaion kirolariaren omenaldia bihurtuz. El Correok berriz osasun alarma nabarmendu du. Osakidetzak Lakasian txertaketa gune handi bat irekiko du gripearen edapena geldiarazteko. Izan ere, kutsatzen gorakada nabarmena izan da
eta ospitaleratzeko purua irukuizte egin da. Azalean Atletikek Championsen lortutako garaipena ere ikus daiteke, sufrimendu eta poza uztatzen dituen irudi batean. Eta azkenik, El Diario Baskok ere dermatosi nodularraren mehatxuari eskaini dio bere azala orain Gipuzkoako aberetan ere kutsatzeko arriskoa baitago. Lurraldeko foru agintariek eta nekazariek bilera deitu dute gaur larrialdiko neurriak hartzeko. Argazkian berriz Añorgako futbol klubeko aurrek eta familiaek sinatutako jokabide kodea ageri da, kirolaren bidez errespetuaren eta balioen transmisioa azpimarratuz. Naiz irratia. Put down that two-pack
I give up everything for you, Sarah Blues. Irratia kotxean argi eta ozen entzun nahi duzu, 2 urratsetan egin dezakezu. Lotu mugikorra Bluetooth bidez autora. Joan, irratia.naiz.eu selbidera eta klikatu zuzenean entzun botoian. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri Naiz Irratira. Lekornuren dimisioak estatu krisia... Naiz Irratia, 2 urratsetan, edonon eta kalitate ezin hobean. Dios, mándame un angelito, dime que esto no será un esfuerzo. La esperanza está conmigo, aunque a veces no la alcanzo. Siento un puño de sensaciones en mi pecho y lo guardo. Nadie lo logra ver y lo tengo a flor de piel. Encerrado en esas 4 paredes, solo quiero liberarme, pero tengo que quedarme, solo quiero escaparme. Dios, mándame un angelito, dime que esto no será un esfuerzo. La esperanza está conmigo, aunque a veces no la alcanzo. Zazpiak eta 43 oraintxe bertan erlojuan, eta bakizue egunero bezala iritsi dela tertuliaren unea, eta gaur nirekin Donostian dauzkat Garazi Kastaina eta Iker Gurrutxaga, eta uset etxetik ari dela Oñatz Aizpuru, egunon? Egunon, Hori bai. Zer modu zaudete? Ze Oñatz gozaria prestatzen? Ni ez, ba, espaldizatuta, Ez dut Oñatz, bai, bizeko postetan. Ez dut esaten noiz ez den, ez dut zanatzen jartzen noiz esnatu den. Bezik eta erreakzioagatik. Niko izeko amarretako saltzen dut, berdin. Bai, ayuno intermitente, joder. Ayuno ezaki, baina nahi, zabaltzen tripa. Ordu hauetan, kafiantzako bai, kafiantzako beti dago tartea. Ni beti postertulia. Bai, ezagutzen dugu. Ezagutzen dugu, bai. Ni aurretik eta gero amaiketako bestela. Inderrik gabe. Bai. Nik ezen, jekita zetan ez dut. Aizetea zen muz, Oñatz, hango aldean? Atzo bastante, ez? Gero gauean eurila eta bla, atzo gehien bat. Eta gaur geldik? Ernazatera, eurila antzun dut kristan euri pila eta ez da egit. Azortzia flipatzen nago, azortzian udazkena. Zene dut, ostoak. Arritu da... Honi leitzaranetik etorri naiz. Gaur eta, Iruñatik ona, Zubastin, egurra euriak, Aizea ez, baina euriak, terriblea. Bai, ni gainera, Bilaonatik onan entorrela, lehenengo gauza pentsatu dut. Baietz, goizeko 6etako boletinean, trafikoa eman. Bilaonan, kami bat gurutzatu da. Toma, boletina. Bai. Lehenengo gauza hor, sekulako autopilaketak oraindik badaudenak, eta bai, sekulako montatu da. Donostiako sarreran, zera zegoen, kontainer bat, zaurrontzi. Bai, nik ere gurutzatu dut Iker. Nik ez. Bai, zuk ja udaltzainekin edo gabe? Gabe,
Nik ez errez. Zei da kotxe hori argiri gabe eta gero gertatzen. Ba, gero, udaltzaio zeuden eskerrakoiko argiak bazituzte, beste argi guztiak itzalita zeuden. Argi. Bari. Eta txalekorik gabe atera da, etzen ikusten, en fin. Hori da hori lan honen. Hori oso seguru, ari zen segurtasunaren izenean. Baina hori nun? Lorea kalean. Bai. Reakziotik 2 minutura. Hau da, sarbidea Donostian antiguako sarbidea hartzen baldin baduzu, da bizian, zera hartu beharrean, antigu aldera hartu beharrean, iba eta aldera hartzen baldin baduzu, Biribilgune aurretik. Ba, nik ez dute zer ikusi. Agian. Akaso? Tartean, izango zen, tartean izango zen. Nik esan dut bidea oso ondonki egin dudala, aparkatu dudan arte, atea ireki dudan arte, eta boltxo ateratzen ari nintzen bitartean, portazo bat eman kotxeak aizetearekin. Osea, inork ikusi bali manau, kotxo barrura sartu nahu, Ikusteko izango zen. Bueno, uste dut zortea duzula, momentu honetan jende asko ez dela ibiltzen kalean, orduan. Ez. Bueno, igual hobeto. Arratsalde, goizeko 10etan pasako balitzaiz igual hor, bai, baina bueno, orain oinatz ezakitzukin hasiko naiz. Zer ekarri guzu gaur? Lapurreta, ez? Oinatz? Oinatz joan egin da. Gozaltzera joango zen. Ikusten aizeteak eraman. Aizeteak eraman du. Ba, gara ziorduan zuri tokatzea, ezakit zerbait ekarri duzu. Nik aizetean enkarren, egia esan dira. Bete duten ere txanda. Ez, bai, egia da. Lapurreta imaginatzen dut, lubreko lapurreta bai, zariko zara. Esan dit, ordenagailoa itzali zaiola, orain konektatuko dela. Ara. Zuzeneko, kontuak. Bueno, ez izango da. Aizearen eraginez eskotzu baldin bazara, tentsioa mugitu. Ba, izan daiteke. Claro. A ber, ez dut horren... Ez da, itzalaldiakin soilik mozten argia, hori ere aztu egiten zaigu batzuetan. Ordenagailoan pentsatzen ari nintzen portatil batean, orduan esaten aizeteak zer ikusi dauka hor, baina, klaro, barima da ordenagailu... Bueno, bateriare, portatila bateriaia nola. Ari nintzen pentsatzen, eta horretik hasi naiz barrez. Baina, bueno, asko erabilitako ordenagailua dela. Bale, bardoan bai horrela itzaliko zitzaion. Izan daiteke, kontatuko digu berriz sartzen dena. Ez, bai, aizetearekin egia da, zutorrizaren errepidea kontu zen. Bai. Txarrazion. Berez ez da errepide oso ona, nik ez egit hemen ara sartu da. Orokorrean. Orokorrean ez, badu autobide horrek, zera ez, izan zen polemika guztiarekin, eta bat eta beste, eta bueno, baina gainera gero, tarte batzuk, oso arriskutsuak direnak. Bai, eguraldia txarrarekin egia da, leitzaran ez dela bat ere egokia. Alternatiba ere ene bata da, eta esango dizut ene bata ere ez dela txikiona. Eta azpidoztik ere ez. Ez, aukera honik ez. Eta errepide horrek daukan konturi txarrena igual da, etengabean obretan dagoela. Bai, bueno, azortzia kopiatu nahi zuten. Gauzat esango dizut, orain pentsatzen ari nintzen azortzian ere, azortzia ere zaona izarekin eta uriarekin. Ez, azortziak, berez ez dago errepiderik ona, eguraldi txarra da, Zarautz Durango tartean. Bai. Ia dena. Ez dira emeste kilometroa. Eta denboraz 25 minutu dira, Zan, 25 minutu horiek dira azortziaren txarrenak, baina... Bai, gero Durango tibilua... Durango tibilua... Ermutik tibilua... Hori da, bai, ermutik aurrera, bai, egia da, hor pixkat, kurba... Zulo beltza pixkat, zentzu guztitan. Errepidea, lainoa pilatzen da baita ere... Ados. Hortik, bale. Norbera katera itzala berondorioak, nik ez dute zer oso. Bueno, oinatz, ordenagailu zergatik itzali zaizu, hori da galdera. Bateriatik. Vale, jo. Entxufatu gabe? Entxufatu gabe ukitzen duz, ez da bateria izorratzen. Gure teknikaria pozik egongo da entzuten ari denarekin, ikusten? Eta bateria zein du egin behar dela. Bateria zein du behar da, ez dela, hiltzen da. Ba, oinatz, orain bueltatu zarela zure txanda izango da? Bai, beste zertzen, leitzaran zen gaia. Aizeteak. Ez, eskirakurri dut pegi biali goizien, hau posilezu aipatu tertulian. Omen atzo jakin zen, zuian, badola baseliza bat, urrezko Virginaren ez da gizei izena duna, eta lapurtu dute kanpai bat. Lapuretaz dijo gauza, Bai. 2 tonelatako kanpai bat lapurtu dute, eta pentsatzen da, noski, hori lapurtzeko, sartu dutela burrua bat, polea bat.
pentsatu, osea, sartu dian goian, bueno, uste dela pixka territek aparte eta hola, argazkia ikusten dena izan, elurretan eta hola, orduan nahiko altuengo da. Pentsatu ara joan eta lapurtu dutela goi pitonako kanpai basaten zut. Eta honekin zein behar dut. Ja, bai. Bizio batera, no? Ze lubreko lapur behar. Eta gero, honekin lotu behar nuen lubrekoa, ez egite ikusi zuten lubreko guztia, osea, haidien infografiak eda dena itxan. Begira, hori ez dut ikusi. Ez dut ikusi? Bueno, ez dut esplikatzea, nola izan zen lapurreta? Bai. Etxeko lanak intzitena. Bueno, a ver, Apolo Galeriara sartu zin, goizeko betzitan irekitzen da Louvre egunero. Bueno, eta Apolo Galerian dozte kasu honetan mende batez Frantziako monarkiak izantako bitxi guztiak, ez? Ola, 8 bat pieza gutxi gora bera, Napoleonek bere emazte emantakoak eta beste enperadore batzunak eta hola, pieza oso baliagarriak. Ez da kalkulo ez ematen, ze uste ez dakala, osea, ondare materiala izatez aparte ez daka kalkulo errealik, ez? Bueno, pentsatu, jarri zuten eskilara mekanikoetako bat, suhiltzaileak erabiltzen duten eskilara bat, galeria baten alde batean, eta goizeko 9 eta 3 minutuan 4 lagun hasi zen hortik gora igotzen, sartu zen, bueno, hemen egurrezko leihoa dira, desmontatu zuten, eta barrura sartu zienean, arpegi estalita, guardia batzuk geldiarazi zituzten, 9:34, 3 minututan desmontatu zuten hango, gordaita ukitzen dituzten doble kristal hauetakoak, hartu zuten dena, eta ateazian. Sua ematen saiatu omentzien kamioa ez zuten lortu, eta motorretan eskapatu zuten. 8 minututan, hau dena izan zen. Eta, bueno, ez bakizute, Frantzian ja krisi politikoa nahikoa, honekin entretenitzen nahi dira, guain gehiago. Hoxe. Iruditzen zait, pelikula batetik ateratako lapurreta. Bai. Ez da el robo de la jojoia. Ikusten da, segurtasun handik ez dela izango, esan egote kristales, egurrezko desmontatzeko kanpoko leio bat, ez dakiz, pentsatzo, aitortu dute baiek, espaldidanik uste dut, ez zutela segurtasun protokoloa berritxu, eta imaginatu igual 50 urte izango zituzten gauza hauek. Egurrezko leioak pentsa, ez? Ez bakarrik segurtasun ikuspegitik, baizik eta... Hori esaten nuen, gogoratzen esan izuela ikusi nuen eraikina esaluela benetan hori da museo baten patxada. Baina ez diaz bakarrik segurtasunagatik, kontserbazioaren ikuspegitik ere ez, ez zetasunak eta... Marko berriak izango balira, sikera, kontua da, egurrezko markoak izatea, eta ez da, noizko egurrezko markoak. Hori. Su hartzeko arrisku bizia geratzen zaiola, hori ere pentsatu behar da. Horrelako eraikinek, bapatean, su hartzen dute askotan. Jo, Notre Dameko ez da guain urruti. Bai, hori zamarroan. Distantzian ere ez. Bueno, hain da esaten da, ez, nork, beti edo manipulatzen nahi dira, norbaitek enkargatu ote duen, dirudun, karo, hau nola saltzen da, ez? Pieza hauek munduan nola saltzen da, diru asko duen batek erosiko du eta gordeko du beretzat, bere kolekzioan, edo bestela ze fundiziora hori bai, kanpaiakin batea. Nik uste dut lapur berak direla, Zuiakoak eta lurrekoak. Begira, etorri zaigu peli, nik uste dut naita ez egiten zuten. Eta bigarren gauzat esango, nik uste dut mikrofono probatu nahi duela, mikrofono berria probatu nahi duela. Bai, berri alda. Bai. Ara, orain txan konturatu naiz. Ongi etorri mikrofono berria eta bira, esango dizuet. Nire etxean lehioen markoek izango dituzte 1 bat urte eta ez dirain kaskarrak. Mi egurrezkoa izango dira. Bai. Honekoak izango ziren. Baina kontua da, jaki, norbaite baldin bada... Orain ez da dila inorku nire etxea lapurtzen, Kampaia lapurtu ostean peliren lehioak. Bai. Bueno, hoxe, pixkat komentatzeko izten, Kampaiaren anik galdera dut. Nik ere kampaiarena... Badakigu ze materialetakoa zen? Zenbat? Ze material? Ez dute esan, kampaia... Brontzezkoak izaten dira normal. Batzuk izaten dira brontzezkoak, horregatik diot, karo, 2 tonera da brontze, 2 tona brontze, kontuz, hori diru asko da, Ni pentsatzen hau... Segurtasun aldetik, karo, tentsio handiko kable bat lapurtzea baino asko seguruagoa da. Bai, a ver... Ongi prestatu baldin baduzu behintzat, hori, etzara elektrokutatuko, non da zuiako zuten segurtasun sistema bat propioa. Imaginatzen zuen, kanpaiak elektrifikatu badezpada gauetan ez lapurtzeko,
Irunen esaterako San Martzial ermitako San Martzial apurtu egin zuten, eta inorrek ez dakin nun dagon. Baten etxean nago da. Bueno, Lauro garren urteko kontu izan zen. Ez da izango ze aldetan egongo den, pentsatzea. Fundamentalista baten. Ez dakit, akaso. Hala ere, nik ezakit perezatik pentsatuta den edo, baina ze momentutan okurritzen zaio pertsona bati, bitonako zerbait lapurtzen hastea. Beharra duenean. Beharra, baina... Beharra duzunean. 3,4 euro eta brontze kiloa. Begira. Zikalanek egiten. Claro, 3,4 euro? Bai. Azbo eskoatea, Ez da asko. Bueno, kolpe bakarrean. Bai, baina, claro, gruarekin lapurtu dena. 6.800 euro kolpe batean, Bai. Bai, harrapatzen baizute gehi izango da. Bai, funditu eta listo. Esan edut, ez da kotxe bat lapurtzu. Bai, funditu eta listo, poltsikoan sartu. Ez da lan erreixa. Saltzeko ikuspegitik ero, ez dela enzaila izango kolokatzen. Baina ez dakigu kanpaiak berako balio historikoa duen, agian lapurtu dute balio historikoa duelako, eta ez hainbeste materialaren. Bitonako kanpai bat etxean eukitzeko, ez dakit. Plot twist. Zetaken nurrengo behok, samamese inarriko dute zuiako kampaia. Peio harrapatu zaitugu. Ikusita kampaia, imaginatzen duzu. Eta hortik dokumentala, lapurtu zen, tal. Zuian ez da egongo izaki mitologikorik, ez da? Zakit. Kontuz, hasi gaitezen. A ver, fake news. Irunen Peio Reparaze kontzertu eskainizunean fijatu nintzen kanpaia jotzeko erabiltzen duela pala baten atzeko kierra eta iruditu zitzean pixka kutra esan. Egitzazu mailu txiki bat, edo holako zera ere zerabili pala baten kierra. Bueno, Peio Reparaze zari garela, Iker zuri emango dizutitza, musikatik, ez da Peio Reparaze gorkoa, baina... Bueno, batzo gorkor bizu izatzen gurean, dagoeneko elkarrizketa irakurtzeko moduan garan, irakurtzeko moduan, entzuteko moduan naizen ere, eta laster ikusteko moduan ere, bai. Bueno, gure teknikari jaunak tartea duenean, badago? Ez dago. Ja esaten, lan egin duen, eta bueno, bideotez hemen dizkiot eskarak irariari ere. Ze atzo lan pila bat erraztu zen. Eta ikusten eta apunteak hartzen egotzen, minutaje egiten egotzen, eta... Zen pixkat eskusa bat bertan egoteko esaten lan egiten nuela. Baina, bai, lan egin zen nuen. Ze transkribatzea ordu beteko elkarrizketa duestela, pentsatu zer den. Eta gero atletik partidu ban beharra tartean. Hortaz, la pila bat... Irakurri, entzun eta ikusi, naiz dastatu. Falta zaigo, edo usaitu, zentzumen guztiekin. Sentitu ukitu. Marketing ardura duna, Pintxo batzuk, tarteka Gorkak bota zuen, hori bota zuen, elkarrizan, esan nion. Begira, aurrekoan kanpoan egin genuen, oraingoan barruan, da jateko hori gabe, esan zen egia da. Ainararen bonboiak, aprobestu. Hori da. Bueno, bai, izatek edo. Hori, bakan bi aurkezten izan zen, eta diamantea bintzat ekarri dugu, gaurkoan, eta... Eta hori da, bueno, bihar ikusiko dugu elkar, eta kanta honekin bukatuko dugu. Hori da. Ederki. Bihar arte. Aio. Konturatuko zinen, ni naiz, nigandik urruntzen, etengabe. Oraina gara, animalian ekatuak, oitu egiak badakit, inori laguntza ez eskatzen. Ez dakizu zenbatetan, gogoratu naizen zutaz, azken aurionetan. Informazioaren aria, naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Legebiltzarkidei ausartak izate askatu die Amaia Zabarteren senarrak, foan bala bidez larriki zauritutako errealtzalearen bikoteak ekintzak eskatu ditu justiziaren zain egon beharrean. 18 meses después, todavía el autor no está delante del juez.
que alguien me lo explique. Porque ¿qué es? ¿Incompetencia o es que no se quiere llegar a saber quiénes son los autores? Me niego a que me digan que no saben quién es el autor. Por favor, sean valientes, levanten las alfombras que tengan que levantar, luchen contra quien tengan que luchar, pero esos agentes a día de hoy no deberían estar ejerciendo. Iraia Kamra, egunon. Egunon, 2008ko martxoaren bostean, Anoetako futbol zelaiaren inguruan Realak PSG-ren aurka jokatu zen partida baten atarian, ertzaintza bertatik igarotzen zeuden zaleen aurka oldartu zen. Amaia fue brutalmente agredida por una carga policial que entendemos negligente y totalmente desproporcionada. No llegamos a encontrar ningún tipo de explicación. Amaia recibió el impacto de una bala de foie en la sien izquierda que le provocó una hemorragia cerebral y 2 fracturas craneales, más otras lesiones de por vida. Una lesión que le llevó a ingresar en la UBI esa misma noche, debatiéndose entre la vida y la muerte. Auzitegien geltutasun ulertezina salatu du Zabarteren bikoteak epaiak 5 egunetan itxi zuelako kasua. Ertzaintzak datuak eta frogak izkutatzea ere salatu du. Eta sorturen zuzendaritzak herri gogoa izeneko ponentzia zabaldu du 4. kongresurako pultsu nazionala eta antolakuntza eredua berritza proposatu ditu besteak beste. Hain zuzen, egungo testuinguru politikoan guztiz ezoikoa den aldarrikapena dakarrere ponentzionek, alderdiaren barne bizitzaren murrizketa. Horrela, sorturen militantzia bestelako dinamika erreal eta eraginkorretan ekarpena gauzatzeko aukera izango du. Esaldi bakarrean laburtuta, esan dute, ez luke inor egon behar soilik sortuko militantea dena. Eta Confebask patronalak uko india Euskal Autonomia Erkidegoko lanbide arteko gutxieneko soldata propioa negoziatzari eta elatez zein lab sindikatuak epaitegietara joko dute. Patronalak dio soldata propio batek Euskal Enpresen lehiakortasuna jokoan jarriko duela, argudiatutakoaren berri eman duela sindikatuko Peio Igeregik. Confebaskek esan duena da, legez ez dagoela langile estatuaren 27. artikulua gainditzerik, gutxieneko soldata gainditzerik. Eta epaiek behartuta argudioarekin, Gipuzkoako Foru Aldundiak hizkuntza eskakizunen derrigortasuna atzeratuko du 113 lan eskaintza publikoetan. Irune Berasaluze. Aurkako epaiek hala behartuta eta bide judizialaren aukera agortuta, baita ere legebiltzarrean aztergai dauden balizko lege aldaketen zai, behin-behineko neurri gisa, eta hau argi utzi nahi dut, behin-behineko neurri gisa, gure deialdiak egokitzera behartuak gaude. Eta horregaitik zenbait. Bestelako irakurketa egin du PS gobernu bazkideak. Jose Ignacio Asensiok papera atera du, sozialisten irmotasunari esker lan eskaintza publikoak egungo araudira egokituko direla aldarrikatu du, enplegua ala hizkuntza arloko eskubideak mermatuz. Eta nazioarteari dagokionez Israelgo parlamentuak Zisjordaniako lurralde palestinar okupatu anexionatzeko proposamenari baleko eman dio. Asko izan dira ere sare sozialetan erabakia pozez hartu dutenak. Itamar Ben-Gvir Segurtasun Nazionaleko ministroak esaterako hau ere eskuin muturrekoa eta kolonoa berehala erakutsi du proposamen horrekiko gogoa eta bere isa kontuan idatzi du subiranotasunaren garaia iritsi da orain. Eta Budapesten Vladimir Putinek eta Donald Trumpek egiteko zuten bilera bertan bera utzi berritan, Moskuk misil interkontinentalak dituen maniobra militarrak iragarri ditu. Bien bitartean, Ukrainan gerrak aurrera jarraitzen du eta Kiev Jarkoben aurkako droneak jaurti dituela jakinarazi du Errusiak. Futbol kontuetan, meritu handiko 3-1 garaipena lortu dute zurigorriek. Arsenalen eta Dortmunden aurka galdu ondoren txapeldunen ligako lehenengo 3 puntuak erdietsi ditu Atletikek San Mamesen Karabag Azerbaijango taldearen kontra. Erabakigarriak izan dira Navarroren agerpena eta Gurutzetaren kemena. Para cómo ha empezado el partido, ¿no? Que se nos ha puesto cuesta arriba, pues luego los primeros 10 minutos es verdad que ellos nos han apretado mucho y bueno, cuando hemos empezado a hacer ocasiones hemos empezado a encontrar ese hombre libre ahí entre Ollán, pues ya sea yo, o Willy o Nico, pues ahí hemos empezado a generar muy buenas ocasiones y bueno, por suerte pues con el 1-1 creo que en el descanso hemos empezado a ajustar y apretarles para sacar el partido y ya salió bien. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan, okerrez banago, goiz katra milatxua daukagu, zein dagoera? Kamioi gurutzatua dela eta istripua izan da N bat
errepidean, Bilabonan, Lasarteko norantzan, errepidea itxita dago. Azkeneko eguneraketan esan dutenez, ene bateko istripua 4-9 errepidetik desbideratzen ari dira, eta 7 kilometroko autopilaketak daude, Alegiraino okerrez banago. Bestalde ohiko autopilaketak daude Bilbo inguruan, Leioan, Barakaldan eta Galdakaon, beraz kontuz puntu horietan. Hori da, adi ibili, Gasteiztik ene bat errepide hartu behar izanez gero, saiatu bestelako errepideak hartzen gaurkoan, eguraldiaren nondik norako guztiak, Iker Ibarluzeak. Kaskarretik hasiko da eguna, baina orduek aurrera ginala eguraldiak hobetzera egingo du ipar-ekialdean izan ezik. Gauean sartuko den fronte batek egun sentian eurizaparrada politak utziko ditu, bereziki Kantauriar isurialdean eta ekialdean. Araba eta Nafarroa erdialdera ere euri pixka pasako da, baina goiz erdirako frontea pasako denez, gehienean lurraldearen txoko gehienetan mintzat atertzeko joera hartuko du, baina ipar ekialdean, hau da bereziki Gipuzkoa ipar ekialdean eta ipar Euskal Herrian hor ez du atertzeri lortuko eta oraindik hor eurizaparrada batzuk izango dira. Arratsaldean leku gehienetan nahiko eguraldi lasai izango da, baina lehen aipatutako lekuetan eurizaparrada batzuk izango dira, eta gainera ipar Euskal Herrian ez da baztertzen puntualki zaparrada mardule bat edo beste ere botatzea. Haizeak ipar mendebaldetik joko du eta protagonismo irabaziko du, goizean bolada oso gogorrak utziko ditu kostaldean. Eta baita ere haizegunetan eta hemen inguruetan, kostaldean 100 km/h haize boladak gaindi ditzake. Ondoren arratsaldean zehar indar pixka galduko du, baina oraindik zakar jarraituko du. Temperatura minimoek eta maksimoek bere egingo dute, baina minimoak azken orduetan emango dira eta orokorrean 11 eta 16 gradu bitartean errendituko dira. Maximoak Kantauriar isurialdean desente jaitsiko dira, 16-18 gradu bitartean errendituz. Hego isurialdean aldiz, 15 eta 20 gradu bitartean errendituko dira. Temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuz, eta altuenak aldiz herriberan. Adibili, gaurko honetan haize ufadak dauzkagulako goiz honetan jaun eta jabe, eta gurean ere, Joarra Izpurua teknikaria, urriak 23 da, osteguna. Informazioaren aria. Legebiltzarkidei ausartak izate askatu die Amaia Zabarteren senarrak, foan bala bidez larriki zauritutako errealtzalearen bikoteak ekintzak eskatu ditu justiziaren zain egon beharrean. 18 meses después todavía el autor no está delante del juez. Que alguien me lo explique. Porque ¿qué es? ¿Incompetencia o es que no se quiere llegar a saber quiénes son los autores? Me niego a que me digan que no saben quién es el autor. Por favor, sean valientes, levanten las alfombras que tengan que levantar, luchen contra quien tengan que luchar, pero esos agentes a día de hoy no deberían estar ejerciendo. 2024ko martxoaren 5ean Anoetako futbol zelaiaren inguruan, Realak PSG-ren aurka jokatu zen partida baten atarian, ertzaintza bertatik igarotzen zeuden zalen aurka oldartu zen. Amaia fue brutalmente agredida por una carga policial que entendemos negligente y totalmente desproporcionada. No llegamos a encontrar ningún tipo de explicación. Amaia recibió el impacto de una bala de foie en la sien izquierda que le provocó una hemorragia cerebral y 2 fracturas craneales, más otras lesiones de por vida. Una lesión que le llevó a ingresar en la UBI esa misma noche, debatiéndose entre la vida y la muerte. Karga horretan Amaia Zabarteri foan bala batek jozion ezkerreko lokian eta horrek aruneko doljarioa eta bi gezurra ustura eragin zizkion. Lesio hori dela eta ziun sartu zuten gau hartan bertan, bizitzaren eta heriotzaren arteko eztabaidan. Joseba Noboak bideo baterak utzi die legebiltzarkidei, bertan ikusten denez, lurrean zaurituta zegoelaren ondotik pasatzen diren agenteek ez dioten inolako laguntzarik eskaintzen. Are gehiago, ertzainetako batek ostikadaz jotzen diola ikusten da. Auzitegien geltutasun ulertezina salartu Zabarteren bikoteak, epaiak 5 egunetan itxi zutelako kasua. Ertzaintzak datuak eta frogak ezkutatzeare salatu du, antza denez gertatutakoa estaltzeko. Eta kritikatu du segurtasunezko buruzagitzatik akusatu gisa sentiarazi dituztela biktima gisa baina gehiago. El 24 de mayo nos citan para declarar en asuntos internos de la Ertzaintza. Una cita que resultó ser otra situación traumática añadida al sufrimiento que ya estaba pasando a Amaia. Una declaración en la que nos mostraron vídeos sesgados y manipulados, de mala calidad, donde se hacía hincapié en zonas y tiros de cámara con imágenes muy ambiguas. Bastante partidarias fue la impresión.
Una declaración en la que, más que víctima, Amaia se sintió investigada, acusada y juzgada. Alderdi politikoek bertaratzea eskertu dute eta EH Bilduk bakarrik erantzun du aintzat hartzen dituela zehazki Joseba Noboaren hitzak eta eskaera zehatzak egingo dizkiotela segurtasun sailari. Gorka Ortiz de Guinea. Hay determinadas ovejas negras que dentro del cuerpo que ensucian al resto del cuerpo. Lo compartimos al 100%. Creemos que hay que avanzar en esta reflexión y desde nuestro grupo pues es lo que vamos a intentar hacer, haciendo peticiones concretas. Bozeramaile guztiek bat egin dute Amaia Zabarteren susperraldi azkarrena izatearekin eta elkartasuna adierazi diote familiaren minari. Ainhoa Domaika PPko kideak ikerketa sakon baten beharra azpimarratu du. Si esa investigación no está a la altura, yo creo que hay que reclamar que esa investigación sea exhaustiva, que se esclarezcan los hechos y todas las circunstancias que se produjeron en aquellos momentos y que se llegue hasta el final. PSko Miren Gaiastegik sailaren eta Euskal Autonomia Erkidegoko poliziaren kontrol eta gardentasun batzordearen barneko lanean konfidantza duela esan du. Efectivamente, en estos momentos todo lo que tiene que ver con el ámbito administrativo de seguridad está paralizado porque está el asunto judicializado, pero desde luego es absolutamente necesario, a nuestro juicio, pues reconocer, como no puede ser de otra manera, tanto el derecho que tienen ustedes, tanto a la justicia como a la reparación, y así espero que sea reconocido. EH Bilduren aldetik Gorka Ortiz de Guinea akreditatu du gaitasun ez da dagoela eta ez dela ikertu nahi. Azpimarratu beharrezkoa dela polizia ereduari buruzko gogo eta egitea. Desde EH Bildu creemos que es necesaria una reflexión sobre el modelo policial en nuestro país y sobre el control que se debe hacer sobre la actividad policial. Y creo que lo ha dicho, ese control, y es lo mejor que le puede pasar a la Ertzaintza. Jon Andoni Atutxa EAJko legebiltzarkidea ere 2024ko martxoaren 5ean gertatutako guztia ikertzaren alde agertu da eta Amaia Zabarte estadioaren inguruan sortutako indarkeriaren biktima errugabea dela esan du Ertzaintzaren aipamenik egin gabe. Eta danok, guztiok, iazko martxoaren 5ean gertatuko argitzeko beharra deko. Porque, como usted nos ha relatado, Amaia había acudido a Anoeta a disfrutar de un partido y animar a su equipo. Y, sin embargo, termina en la UCI del hospital, víctima inocente de la violencia generada en el entorno del estadio. Informazioaren aria. Gaitzeko 8:13 sorturen zuzendaritzak herriko goa izeneko ponentzia zabaldu du 4. kongresurako. Pultsu nazionala eta antolakuntza eredua berritzea proposatu ditu besteak beste. Munduko joera totalitario eta erreakzionarioaren aurrean sortuk posible ikusten du eraldaketa politiko eta soziala. Hori bai, horretarako beharrezkotzat jotzen du eskala handiko nazio pultsu bat eta horretarako baliabideak berrantolatzeko unea dela ere aldarrikatu du. Ponentziak gogoan du abian prozesua. 10 urteren ostean aldaketa erradikalak, lubakien erorketak eta independentismo ezkertierra indartu egin dela azpimarratzen da. Joko zelaia hori bai gehiago zabaltzeko aukera dagoelarik. Lorpen horien adibidetza jo dituzte EH Bilduk udal arloan duen eragina eta baita EH Bairen zabalpena. Denboraren poderioz sortu askapen prozesuaren lehentasunekiko geroz eta lotuago dagoen antolakunde gisa ikusten du bere burua. Zuaitzaren metafora baliatuz, sortu independentismo ezkertiarraren sustraiak izan behar direla aldarrikatu dute adar luzen bitartez sektore geroz eta zabalagoak hartuz. Egungo testuinguru politikoan guztiz ezoikoa den aldarrikapena dakarrere ponentziak, alderdiaren barne bizitzaren murrizketa. Eta honela, sorturen militantzia bestelako dinamika erreal eta eraginkorretan ekarpena gauzatzeko aukera izango du. Esaldi bakarrean laburtuta, ez luke inork egon beharko soilik militantea izanez. Egiturari dagokionez, sorturen zuzendaritza 15 kideko idazkaritza nazionalak eta asamblea nazionalak osatuko dute. Ez dira, herri eta auzoetako talde egiturarik egongo, ez da planifikazio integralik. Lan filosofia, erlazio politiko eta topaketa espazioetan oinarrituko da. Eta sorturen 4. kongresua urtebete aurreratu da, egungo fase politiko ere egotziko. Lehenbizi, tokiko batzarren eta zuzenketen txanda izango da, urtarrilean zuzendaritzako ordezkariak hautatuko dituzte. Eta hain zuzen, aipatuko dugu arlo politikotik ere Falangeko ekitaldean Gasteizen izandako istiluetatik ia 2 aste igarota Mertxeizburuak Pedro Sánchezi eskatu dio behingoz jardun dezala adierazpen horren eta ultraeskuinaren beste manifestazio batzuen aurka. Sánchez simbologia hitz egitera mugatu da.
Kongresuko kontrol saioan EH Bilduk Pedro Sánchez Espainiako presidenteari eskatu dio neurriak hartitzala ultraeskuinaren zigorgabetasunaren aurka kaletan. Con impunidad, porque ni se evita, ni se sanciona, ni tiene consecuencia alguna. Y en un mes, el 20 de noviembre, el 20N, volverán a sucederse concentraciones y actos franquistas con caras al sol y saludos fascistas en plena calle. Y se hará con la permisividad de las diferentes policías e instituciones, sin sanciones, sin detenciones, sin consecuencias. Y frente a esto, señor Sánchez, creemos que es hora de que se tomen medidas, porque a la ultraderecha y al fascismo debemos enfrentarlos en todos los ámbitos. Y lo haremos los vascos y las vascas en las calles el día 22 para decir alto y claro que el fascismo no tiene cabida en Euskal Herria. Erreplikan atzerapenik gabe jarduteko behar azpimarratu du Aizpuruak, erabakitasunez jokatzea espero dutela gaineratu du herritarren eskubideen eta askatasunaren alde. Pero las instituciones y gobiernos deben aplicar este compromiso antifascista no solo para impedir el acceso de los ultras a los gobiernos, sino también para acabar con los espacios de impunidad de los que goza el franquismo y el fascismo español. Por eso le pedimos... Espainiako agintariak ez du erantzun argirik eman, baina ohartzapenan jaso duela argi utzi du. Yo creo, señoría, que este gobierno ha tomado muchas medidas en relación con la memoria democrática. PPko eta Voxeko hautetsieko juk aurpegiratu diote Aizpuruari egindako galdera eta Kongresuko buruak herri eta egin behar izan dio Miguel Tellado Alberto Núñez Feijóoren alderdiko idazkari nagusiari. Arlo politikoaren beste harimutur bat badaukagu osasunbidean, krisia dugu bertan, Fernando Domínguez kontseilariak Alfredo Martínez gerentea kargugabetu du, hitzonak izan arren osasunbidea ez dago unerik oparoenean. Quiero informar que esta mañana he comunicado su cese al gerente del Servicio Navarro de Salud Osasunbidea, al que le agradezco enormemente el trabajo realizado durante estos 2 años. Kontseilariak ez ditu kargugabetzearen arrazoiak azaldu eta osasunbidearentzat bultzada berri bat iragarri du, gelditzen den legegintzaldiari begira. Erabaki zaila izan dela gaineratu du eta lanean jarraitza dagokiola orain. Ez du zehaztu nork ordezkatuko duen Martinez. Osasunbideak egun daukan erronkari nagusiena osasun legea da, 2024 urte amaierarako prest egon behartzuen, baina exekutiboak bere proposamena argitara eraman ostean, ez zegoela behar beste babes egiaztatu zuen. Lege proposamenak osasun sistema enpresa publiko bihurtzea proposatu du gainontzeko alderdiak asaldatuz. Konpondu gabe jarraitzen duen beste arazoetako bat itxaron zerrendak dira. Traumatologia sailean auditoria bat behar dela aldarrikatu du kontseilariak, bertako langileen haserrea eraginez. Sindikato medikok beste greba bat iragarri du, medikuek duten lankargak pazienteek behar besteko arreta jasotza zailtzen duela salatu dute. Ildo horretan mediku berrien falta dago, osasunbidean mirra egin dutenen 45 bakarrik jarraitu du Nafarroako osasun publikoan. Lan arlotik, albiste nabarmenak gaurko honetan esaterako 45 urteko behargin bat lan istripuan hilda, Heidelberg zemento fabrikako tornu batean harrapatua gelditu dela jakinarazi du LAB sindikatuak. Komisiones Obreras sindikatuak dolua adierazti eta bat egin du mobilizazioekin. Alfonso Río sindikatuko lan osasun arduradunak errealitate dramatikoa bizi dela salatu du. Queremos hacer una denuncia pública de que estas condiciones de trabajo no son asumibles y de que muchas veces las empresas no adoptan las medidas preventivas adecuadas y la patronal camufla todo esto bajo ese discurso del absentismo que no vamos a dejar de rebatir en ningún momento. Eta Confebask patronalak uko egin dio Euskal Autonomia Erkidegoko lanbidarteko gutxieneko soldata propio negoziatziari eta ELA zein LAB sindikatuak epaitegietara joko dute. Patronalak dio soldata propio batek Euskal enpresen lehiakortasuna jokoan jarriko duela. Confebaskek uko egin dio negoziazioari ekiteari esanez zelaren eta LABen asmoa juridikoki ezinezkoa dela estatuaren eskumen esklusiboko gaia dela iritzita. Gainera ziurtatu du ere sindikatuen proposamenak Euskal enpresen lehiakortasuna eta iraunkortasuna arriskuan jartzea dakarrela baldin eta ez bada lortzen lan absentismoaren murrizketarekin, lan kostuaren gaineko presiorekin eta enpresa eta eskualdei lehiakortasuna indartzeko beharrarekin. Patronalak argudiatutakoaren berri eman du ELA sindikatuko Pello Igeregik. Confebaskek esan duena da, legez ez dagoela langile estatuaren 27. artikulua gainditzerik, gutxieneko soldata gainditzerik. Ordu beteko iraupena izan du bilerak eta LAB zein ELA sindikatuek eztabaida Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusira eramango dutela iragarri dute. Guk lanean jarraituko dugu, orain dagoeneko bidea judizializatuko dugu, demanda sartuko dugu, eta argi daukaguna da mobilizazioaren bidea beste biderik ez digutela uzten.
Goiz honetan, goizeko 9:00 aurrera gurean izango dira, bai Pello Igeregi eta baita Oiane Lopetegi, Euskal Autonomia Erkidegorako lanbiderteko gutxieneko soldata propioaren aldarrikapenaren ertz ezberdinetaz hitz egiten. Berriz, Gipuzkoan epaiek hala behartuta argudiatuta, Foru Aldundiak hizkuntza eskakizunen derrigortasuna atzeratuko du 113 lan eskaintza publikoetan. Euskaraz lan egingo duen administrazioa lortzeko helburuari eutsiko diola esan du berriz ordea Foru Aldundiak. Diputatuen kontseiluaren osteko prentsaurrekoan Irune Berasaluzek iragarri du gerorako utziko direla hizkuntza eskakizunak. Aurkako epaiek hala behartuta eta bide judizialaren aukera agortuta, baita ere legebiltzarrean aztergai dauden balizko lege aldaketen zai, behin-behineko neurri gisa, eta hau argi utzi nahi dut, behin-behineko neurri gisa, gure deialdiak egokitzera behartuak gaude. Eta horregaitik zenbait hizkuntza eskakizunen derrigortasuna, hainbat postutako derrigortasun hori atzeratu egingo dugu. Gogorarazi du aldi berean erantzukizunez heldu behar zaiola Aldundiaren deialdietan ezarritako hizkuntza eskakizunen aurka Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiaren epaiek sortutako egoera korapilatsuari. Bestelako irakurketa egin du PSE gobernu bazkideak, Jose Ignacio Asensiok paparra atera du sozialisten irmotasunari esker lan eskaintza publikoak egungo araudira egokituko direla aldarrikatu du, enplegu ala hizkuntza arloko eskubideak bermatuz. EH Bilduren iritziz LEP-an euskara eskakizunean derrigortasuna atzeratu izana erakusten du, berandu baino lehen hezkuntza eskakizunen babes juridikoa bermatu beharra dagoela. Eta azaroak 3, 4 eta 5 greba egunak deitu dituzte Nafarroako lanbide heziketa publikoan herrialdean ereduak izan duen harriadura salatzeko. Hala baizatu dute deialdia egin duten zentraletako bozeramailek, gehiengo sindikala osatzen duten Steilas Lab, Comisiones Obreras eta ELAK, ANPA, FAPNA eta UGT kanpoan geratu direlarik, Uxu Eito itzela sindikatua. El 12 de diciembre solicitamos una mesa sectorial al Departamento de Educación solamente para hablar de FP, para negociar y avanzar en esta materia. Y solo ante la convocatoria de huelga han decidido celebrarla. Carlos Jimeno hezkuntza kontseilariak greba guztiz politikoa dela esan du. La calidad y la equidad están garantizadas. Eso es lo que creo que ocurre, que estos sindicatos comienzan a entender que ese pacto con reducción de ratios y con más recursos es un gran pacto y obviamente esta huelga no la puedo calificar más que de una huelga política. Informazioaren aria. Goizeko 8:23 Gazara laguntza humanitarioa eta Nazio Batuen Erakundeko agentzian sartzea nahitaz ari dela oztopatzen ebatzi du Nazioarteko Justizia Auzitegia. Gainera, indar okupatzaile bat izaki, gutxienez hori albidetu eta bermatu behar duela esan du. Are, gerrako arma gisa gosete erabiltzea ere egotzi dio. Azken 2 urteotan laguntza humanitarioa sartzen ez usteak edota kanpokoen laguntza galarazteak ondorio latzak utzi dizkiela gazatarrei ebatzi du Nazioarteko Justizia Auzitegiak. Hain zuzen, Nazio Batuen Erakundeko epaitegi nagusia da hori, laguntza humanitarioa ematen duen agentziak, tartean UNRWA, kanporatu izana gaitzetsi du. Israelek agentzia hori Hamasen laguna izan eta terrorista moduan kalifikatu zuen. Horrexegatik auzitegiak dio akusazio horiek ez dituela frogatu, Tel Avivek eta UNRWA kanporatu eta bere bete beharra denez lurralde okupatua laguntza hori ziurtatzea. Yuhi Washa epaia da auzitegiko presidentea. In relation to the occupied Palestinian territory, to a degree that creates or contributes to conditions of life that would force the population to leave. Zehazki 2023ko urriaren 7ko Hamasen erasoak lagundu izan leporatu zion UNRWAri Israelek, baina hori zehaztu egin behar dela esan du. Are gehiago, agentzia horretako kideak hil eta laguntza humanitarioa suntsitu izan egotzi dio epaitegiak Israeli. Kanporatze behartuak nazioarteko legedian debekatuta dela esan du, gainera sententzia auzitegiak, eta gogoratu gerra krimenengatik Benjamin Netanyahu okupatzeko agindu emana duela. 3. aldia da Palestinako egoeraz hitz egiten duela epaitegiak. Iaz esan zuen, kolonia eta asentamentuak legez kanpokoak direla eta 1967ko mugetara itzuli behar zutela Israeldarrek. Gosea gerrarako erabili dutela esateko, janari banaketa Estatu Batuetako erakunde militar batek banatu izana zohartarazi du eta banaketa puntu horretan 2500 pertsona hil dituela. Laguntza humanitarioa sartu behar da izatez, adostutako suetenaren bideo horriari jarraituta, baina 1000 bat kamei sartu dira, 6600 sartu behar zirenean.
Eta Israelgo parlamentuak Zisjordaniako lurralde Palestinar okupatu anexionatzeko proposamenari baiezkoa eman dio, aldeko 25 bozka eta kontrako 24rekin. Beste 3 bozketare egin beharko dira erabakia behin betiko onartzeko. Noam alderdiko buru den Abi Maoz parlamentaria da, lege honen bultzatzailea. Legebiltzarreko saioan azaldu duenez, jaunak Israelgo herriari Israelgo lurra eman zion, Palestinako lurraldeak mapatik ezabatzen dituen Israel handiari men eginez. היום ראש חודש, חודש טוב ומבורך. Asko izan dira sare sozialetan erabakia pozek hartu dutenak, Itamar Ben-Gvir Segurtasun Nazionaleko ministroak esaterako, haure eskuin muturreko eta kolonoa, berala erakutsi du proposamen honekiko gogoa eta bere isa kontuan idatzi du subiranotasunaren garaia heldu dela orain. Eta ipatuko dugu baita ere, impunitate osoz ari direla hiltzen palestinarrak Israel, izena bizenak daude, ordea haien atzean, familia bat eta drama ugari. Bada, Al Jazeera telebista kateak egindako ikerketa batek 6 urteko Rabah umetxoaren eta bere familiaren hilketa nork egin zuen azaleratu du. Haietaz gain, laguntzera joan ziren ilargi erdigorriko paramedikoak ere hil zituzten. Rabah izena du gerra krimenak argitzeko fundazio batek. Txostenak aleratu du izen hori zuen umearen eta bere senideen hilketa argitzeko. Beni Aharon 201 brigadako komandantea, Daniel Ela tenente korolena, Sean Glass konpainiako nagusia eta Itai Kukierkov Israeldar Argentinar soldaduak joditu hiltzailetzat. Glassek Gaztairian Rabah familia hiltzeko lergailuak jaurtitzea agindu zuen eta bidean ziren ambulantziak suntsitzea. Etxe bizitza hartatik 200 metrotara zegoen tankea eta frogek etzela euren kontrako tirorik izan berretsi dute. Hind alde egiten ari zen auzotik bere familiarekin Israelek alagindu ostean. 6 urteko umetxo hau bizirik geratu zen 15 urteko bere lehengusua tiro zile ondoren Israeldarrek. Laguntza eskatu zuen eta 3 ordu beranduago medikuei lagundu zien lehengusuan nontzegoen aurkitzen. Lekura iritsi eta denak hil zituzten sionistek, 12 egun beranduago berreskuratu zituzten gorpuak eta 350 bala baina gehiago zituzten soinean. Informazioaren aria. Nazioartetik jarraitu beharra dugu, izan ere Budapesten Vladimir Putinek eta Donald Trumpek egitekoa zuten bilera bertan bera utzi ostean, Moskuk misil interkontinentalak dituen maniobra militarrak iragarri ditu, eta bien bitartean Ukrainan gerrak jarraitu egiten du eta Kievek Jarkoven aurkako droneak jaurti dituela jakinarazi du Errusiak. Kremlinek egindako agerraldi batean iragarri du Putinek lurreko, aireko eta itsasoko maniobra militarrak egingo dituela. Trumpekin Ukrainako gerraz Budapesten egitekoa zuen bilkura atzeratu ondoren egin du iragarpena. Не надо ничего придумывать и на этих придумках, формировать мнение о России. Не надо формировать образ врага из России. 12.000 kilometroko ibilbidea egin duen Jars izeneko misil balistikoa jaurti du eta Kamtxatka penintsulan zartatu 6.000 kilometrora. Kremlinek esan du Estatu Batuetako presidenteak bilera atzeratzera bakizuela denbora galtza izango delakoan. Aitortu du halaber horrelako bilera baterako ongir besatu behar dela eta bi estatuetako buru nagusiek egon behar dutela. Gerra aporteari dagokionez, astearte eta asteazken gaua bitartean Errusiak 205 dron eta 28 misil jaurti zituen Ukrainara. Ukrainako aire defentsak Iskander-M eta KN-23 Ipar-Koreako misilak ez dituztela detektatzen eta zenbait herritan lehertu ziren. Eta bien bitartean Europako Parlamentuak Errusiako gas eta petrolio guztia Europara sartzea debekatu zuen eta urtarrilaren batean jarriko da indarrean hau. Bestalde, ostegun honetan, Bruselan izango da Zelenski Europaren babesa mantentzen jarraitzea nahi du. Kolonbian berriz, Álvaro Uribe presidente ohia absolbitu du bertako auzitegi nagusiak, eskupekoak eta iruzurra egiteagatik 12 urteko etxeko kartzelaldiera kondenatu zuten lehenbiziko epaiketan. 73 urteko Uriberi egotzetako kargu guztietatik absolbitu du orain epaitegiak. Halaber, Iban Cepeda Ezkerreko senatari eta kasuko biktimak adierazi du auzitegi gorenera joko duela. Epaiak dio ez dagoela frogatzerik Uribek paramilitar hoiei diru laguntzak eman zizkiela, ez ezaten talde ilegalekin lotu. Sententzia gaitzetsi du Gustavo Petrok eta Kolonbiako historia paramilitarra ezkutatu nahi dela salatu du. Eta Peruko presidente berriak Jose Egerik larrialdi egoera ezarri du Liman eta Callaon 30 egunez neurriak Polizia Nazionalari eta indar armatuari kalen kontrola emango die segurtasuna berreskuratzeko asmotan. Ekintzak ez hitzak, hori da Peruko presidente Jose Egeriren formula. Herrialdea kriminalitate orokortuak astinduta dagoelarik, asteartean iragarri zuen larrialdi egoera ezarriko duela hiriburuan. Limanaren metropoli eremuan eta ondoko Callao hirian 30 egunez.
Hoy empezamos a cambiar la historia en la lucha contra la inseguridad en el Perú. El estado de emergencia aprobado por el Consejo de Ministros entra en vigencia a las 00 horas y por 30 días en Lima Metropolitana y el Callao. Y presenta un nuevo enfoque. Pasamos de la defensiva a la ofensiva en la lucha contra el crimen. Ehun biztanleko 66,72 da kriminaltasun tasa. Extorsio, gorakada, bortitz eta aurrekaririk gabeko baten biktima izanik eta krisi politiko amaigabean murgilduta. Peruk orain aurre egin nahi die herrialdea desegonkortzen ari direnei. Kirol aria, naiz irratian. Eta meritu handiko 3-1 garaipena lortu du Atletikek Arsenalen eta Dortmunden aurka galdu ostean, txapeldunen ligako lehenbiziko 3 puntuak erdietsi dituzte zurigorriek San Mamesen, Karabaj Azerbaijango taldearen aurka erabakigarriak izan dira, Navarroren agerpena eta baita gurutzetaren kemena. Garazi Castaño, egunon. Egunon, Balbertek jokalari honenak zelairatu zituen lehen minututik, Atletikek ezin baitzuen utxik egin asteazken honetako partidan. Izarren artean amesten jarraitu nahi baizuen. Atletikek ezin okerragoa abiatu zuen dema, partidako lehen jokaldian Laportek baloi luze bat txartoan neurtu zuen, Paredesek eta biek ez zuten elkar ulertu eta ondorioz Simonen aurrean geratu zen Leandro Andrade. Azeriarren aurrealariak munduko denbora osoa izan zuen definitzeko, eta baloia ate barruan sartu zuen. Lehengo zatia amaitzear zegoela, bazirudien zurigorriak atzetik joango zirela, baina 3. aleginean gurutzetak atea ikusi zuen. Navarro 70. minutuan, Nikoren lekuan kokatuta, baloia jaso zuen eta 2 aldiz pentsatu barik, jaurtiketa zuzen eta zorrotza egin zuen atezaina iritsi ezin zitekeen toki hartara, eskuadrara in zuzen ere. Neurketa biribildu zuen gurutzetak, beste gol eder batez, areatik kanpo. Para cómo ha empezado el partido, ¿no? Que se nos ha puesto cuesta arriba, pues luego los primeros 10 minutos es verdad que ellos nos han apretado mucho y bueno, cuando hemos empezado a hacer ocasiones, hemos empezado a encontrar ese hombre libre ahí entre Ollán, pues ya sea yo, o Willy o Nico, pues ahí hemos empezado a generar muy buenas ocasiones y bueno, por suerte pues con el 1-1 creo que en el descanso hemos empezado a ajustar. Eta eskubaloian Euskal Taldeek 3 partida jokatu zituzten atzo iluntzean Betionakeko Atletiko Guardasen kontra, Guerreras ligan galdu egin zuen, Zuazo eta Naitasuna berriz kopatik kanporatu zituzten. Zuazok Lanzaroteren kontra 2 luzapenetan galdu zuen, 39-41 markagailuarekin, Naitasunak berriz Arreziferen kontra 22 eta 26 galdu zuten. Betionakek galdu egin zuen baita ere ligan, baina gora begira jarraitzeko aukera eman diete. Atletikeko Guardes 3. dago sailkapenean eta Adarrabiako taldeak atzeratutako partidua jokatu zuten atzoko egunez eta pilotan Jokin Altunak tendinopatia muskularra du eta horren ondorioz ez du jokatuko Lauterdiko txapelketako final laurdenetako 3. jardunaldiko partidua. Partidu hori urriaren 25ean jokatzekoa zen Tolosan, Altuna eta Zabala nor baino nor gehiago aritu behar zirela. Lesioa dela eta araudiak dionaren arabera Zabalak irabaziko du 22-0. Beraz, Altuna eta Zabala salkatuko dira finalerdietara B multzoan. Amaitzeko, gogoratu azaroan hitzordu berezia dugula geurean Euskal Selekzioaren eta Palestinaren partida azari naiz, eta zuzen ere, ekitaldi horretarako hilabete ere ez gelditzen arren, naizek ekitaldia entzutetxuterako sarrera kopuru garrantzitsu bat eskuratu du, eta hauek agortu arte egongo dira salgai arpidedunentzat. Kirol ekitaldi bat baino gehiago da, azaroaren 15ekoa, zalantzarik gabe, gogoratzea arratsaldeko 8:30 San Mamesen izango dela. Beraz, ostegun goiz honetan 10etan abiatzekoa da, sarreren salmenta ofiziala, baina naizeko arpidedunek goizeko 9etan joko dute email bat, eta email horren bidez erosialko dituzte sarrerak. Arpidedun bakoitzak 4 sarrera eskuratzeko aukera izango du, eta 2 sarrera moten artean aukeratu ahal izango du. Beko hego armailan, 20 euro terdian, kudeak eta gastuak barne, edota goiko armaia printzipalean 28 euro terdi ordainduta. Egun osoko gitaragua da, egun horretarako antolatutakoa, Gernika Palestinak esaterako kalejira bat iragarri baitu Arriagako futbol zelaira. Arriagatik abiatuta
San Mameseko futbol zelaira osan da, helburua izanik mobilizazio jendetsu bat antolatzea, aldarrikatzailea eta festazalea. Testu ingurua zein den ulertuta, noski, eta bi herrien arteko xamurtasun hori elkartzen duen adierazpena irudikatu asmoz. Bestalde, gogoratu nahi zendan ere, salgai duzuela partidarako sortutako bufanda bereziak. 25 minutu besterik ez. Eskerrik asko Garazi. Ez da zer. Goizeko 9:25 gutxi direla, lapurreta baten berri eman beharra dugu. Zuiako baseliza batetik 2 tonako kanpaia edo ezkila lapurtu dutela, eman du jakitera ertzaintzak. Uste da, gutxienez gruala polea bat beharko zutela bertatik, elementu erraldoi hau eraman elizateko. Zuiako bailaran dago, Urrezko Andramariaren santutegia, bertan 2 kanpai eta haietakoa lapurtu zuten astelehen gauean. Ikerketak dionez, 2 tona dauzka, kanpoko esia apurtu, makinari esartu, kanpaina handik atera eta eraman egin zuten. Gasteizko apezpikutzak dionez, ez da bere jabetzakoa eta ez dauka informazio gehiagorik. Aldiz, aipatuko dugu baita ere, zehazki, azken 4 urteotan aurrera pausoak izan arren, euskarak ikusentzunezkoen arloan bizi duen egoera kezkagarria dela berretsi du, pantailak euskarazek Gasteizko legebiltzarrean egindako agerraldian, eta neurri zehatzak ere eskatu dizkiote exekutiboari. 4 urte joan dira legebiltzarrean lehen agerraldia egin zutenetik, zenbait kontuko bera egin dute, baina asko dago egiteko. Izan ere, plataformetan euskarak 100% presentzia du eta 100% bera izan zuteniaz, zinemetan euskarazko emanaldiek. Hori bera gertatzen da indarrean den legea betetzeko orduan ere. Pantaila hauetan ikusten denaren hizkuntzak erabateko eragina duelako gero gure kaleko eta etxeko hizkuntza erabileran. Eta pantaila hauetan 6 hizkuntzetan ikusten ditugu edukiak eta 6 hizkuntzetan ikusten dituzte edukiak batez ere gazteek, 2024ko datuen arabera, 176ak gazteleraz ikusten ditu, 122ak ingelesez, 102ak beste hizkuntza batzuetan, badaude hainbat telsai eta filme, korearrak, txinatarrak edo dena delakoak, eta jatorrizko hizkuntza horietan ikusten dira, eta euskeraz edukien 101 bakarrik ikusten dute gaztek streaming plataformetan. Egoera oso kezkagarria dela bartarazi dute, soziolinguistikan adituek dioten eragin handia dutela ikusentzunezkoek, honek eragin negatiboa duela euskararen jabekuntzan eta erabileran. Aldaketak izan dira, baina 2022ko legeak zehazten du plataforma bat bera ez dela betetzen ari euren esanetan. Euskarazko ikusentzunezko erlan baliabide ekonomikoak handitzea beharrezkoa ikusten dute. Gauzak hala ezinbestekoa ikusten dute nazioarteko filmak bikoiztea. Eta liburu baten berri ere eman beharra dugu, Arantxa Urreta Bizkaiak zahartzaroari buruzko liburu berria kaleratu du eta. Idazle donostiarrak zahartzaroaren maparen bila izeneko lana aurkeztu du Pamiela argitaletxearen eskutik. Urreta Bizkaiak azaldu denez, ez da saiakera akademiko bat, ez da autolaguntza libura ere, baizik eta hausnarketa pertsonal eta kolektiboa zahartzaroa nola bizi nahi dugun galdetzen dena. Urreta Bizkaiaren hitzetan zahartzaroa aldatu eginda, gaur egun bizitza luzeagoa eta bizikalitate handiagoa dugunez, 2 hamarkada gehiago ditugu gizartean parte hartzeko. Liburaren bidez idazleak zahartzaroaren inguruko eztabaida ireki nahi du eta gogorarazi du ez dagoela mapa finkorik, belaunaldi oso baten lana izango da mapa hori egitea. Belaunaldi oso baten lana da, baina hori da nire helburua. Eztabaida dezagun zer nolako zahartzaroa nahi dugun, ze hori nobedadea da. Sartzeko modu tradizionala oso arautua zegoen, oraindik ere badira horrela sartu nahi dutenak, aizu behondeiela, baina guk aukeratu dezakegu nola sartu. Aurrekoek ezin zuten aukeratu nola sartu. Gainera, gaur egungo zahartzaroaren ezaugarri nagusia aukeratzeko gaitasuna dela azpimarratu du esanez, guk aukeratu dezakegu nola sartu, aurrekoek ezin zuten. Sartzarora hurbiltzen ari nintzela, hasi nintzen bueltak ematen kontuari. Nola sartu nahi dudan, eta lehenengo jabetu nintzen kontua da, sartzeko modu tradizionala desagertu egin dela, eta orain eredurik gabe gaudela. Eta Gorka Urbizuk lan berria kaleratu du, AB Road estudioetan grabatua musikagile nafarrak, Bakan 2 izenburuko EP berri argitaratu du eta bertan 2 kantu berri bildu ditu, Diamantea eta Zeilarra.
Abirraudeko estudio 2 mitikoan grabatu ditu abestiak, Beatlesen soinua oraindik ere hormetan sentitzen den leku berean. Gogoratu 2024an Urbizu bere lehen bakarkako diskoa aurkeztu zuela hasiera bat. Urtebete geroago Bakan izeneko proiektua abiatu zuen eta orain bigarren zatia heldu da, Bakan 2. Bi alde ditu. Bueno, hau da... Ja, beti da nik indudan gauza bat, baina orain ja esplizituki ez adierazten dudana, eta da disko bateko kantuei maila bera esleitea, edo, bueno, niretzako maila berean daude, gero irratietarako eta bar, kantu bat akuratu behar izaten da, eta hola ez. Eta debatea auki genuen hemen, bi kantuekin, nik uste nuen bat azela, gero grabatu ondoren lagunek eta lantaldekoek esan zete, bestea argita arbi, bestea da, zilarra da, singela, ez da egizer da, hola ibili ginen. Eta esan gaztegatik ez, eta aprobetxatuz gaina Beatlesak izan zian lehen da bizikoak hori egiten ez. Bi alde zituen vinilo bat arduan, bueno, keinu hori aprobetxatuz eta bar, ba hola indegu, eta bi kantu, bi videoklip, eta dena bikoitza, eta gastu bikoitza ere bai. EP honek berezitasun bat du, bi abestiek aurpegia dute viniloan artistak berak azaldu duenez maila bereko bi kantu direlako. Eta Beatlesik keinu eginez biak batera aurkeztu ditu, Arrigurik ekoizitako videoklip banarekin. Pentsatu nuen kantu hauekin, kantu hauei bentsate dola soporte visuala ere ematea. Eta bi videoklipena okurritu zitzaigun, alde bikoitza zuenez eta bi videoklipak konektatuta daude. Ez narratiboki, dependentea dira, baina bai estetikoki eta badoituzte elementu batzuk komunian, ez? Eta mineralen asunto hori, gero Lukiko bajistak, Antxonek egiten ditu eskultura batzuk, hola irude hortan, eta hor agertzen direnak berea dira, eta bueno, bide nabarre mendik eskerrik asko, bideokliperako usteagatik, ez? Zilarra kantuan kritikek nabarmen dute pop edertasun txiki handi bat dagoela, melodia argitsuak, gitarra garbiak, koruak eta bitxikeria gisa Paul McCartneyk erabili omen zuen piano beraren soinua ere bai. Bai, badago kontraste bat, ez? El riff hori nahiko iaia dantzagarria dela esango duke, baina gero letra, bueno, reflexibo eta ez dakit, ilun xamarran, ilun puntu iluna beti gustatu izan zait, artean gustatzen zait, alako zerbait dagoenean, ez zerbait zikina edo iluna, ez. Eta, bueno, hola atera zaizkit, ez da biletutako ezer, gero ateratzen ditut konklusioak eta ohartzen naiz orain hortaz, ez. Da, dantza egitea bezala, baina triste, holako inkoherentzia moduko bat, talka bat, baina, bueno, emaitza gustatzen zait. Bakan 2 kaleratzea gainera tur bat izeneko biraren azken txanparekin bat dator. Bira Donostian hasi zenetan bertan amaituko da Vitoria Eugenia Antzokian eskainiko dituen 4 kontzerturekin. Sarrerak denak agortuta daudeia da. Zuzenekoetan Urbizurekin batera arituko dira Amaia Miranda gitarran eta koroetan, Carlos Arantzegi eta Felix Buff baterian eta Nando Neira basuan. Ostegun honetan naiz eta gara agerkarietan elkarrizketa berezia argitaratu dute Gorka Urbizurekin Abirrodoiko esperientziaz eta bere sormen prozesua hitz eginez. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Lehen aipatu dugu, errepidetan ez dela giro, bereziki ene bat errepidean Bilabona parean, badago berritasunik edo, Iraia? 11 kilometroko autopilaketak sortu dira honezkero ene bat errepidean Bilabonan. Kamio batek hartaziarena egin du goizeko lehen orduan. Irungo noranzkoan errepidean moztu dute eta 289ko irteratik bideratu dute trafikoa. Autopilaketak handitzen doaz orduek aurrera egin ala eta trafiko zuzendaritzak emandako azken informazioaren arabera honezkero 11 kilometroko ilarak sortu dira. Adibili bertatik igero berri izanez gero, eguraldiari dagokionez esango dugu, 100 kilometrotik gorako haizeufadak eta 5 metrotik gorako olatuak izango ditugula gaurko honetan, Benjamin Borraskaren ondorioz, abisu hori ere aktibatua dago, eta temperaturei dagokionez, esango dugu, une honetan Gasteizen eta Iruñan 13 gradu dauzkagula, 14 gradu Donibane Garazin, 16 gradu Maulen, eta 17 gradu Donostia Bilbo, edota Baionan, eguraldiaren nondik norako guztiak, Ikerri Berluzeak. Kaskarretik hasiko da eguna, baina orduek aurrera ginala eguraldiak hobetzera egingo du ipar ekialdean izan ezik.
Gauean sartuko den fronte batek egun sentian euri zaparrada politak utziko ditu, bereziki Kantauri Arrisuri aldean eta ekialdean. Araba eta Nafarroa erdialdera ere euri pixka bat pasako da, baina goiz erdirako frontea pasako denez, gehienean lurraldearen txoko gehienetan mintzat atertzeko joera hartuko du, baina ipar ekialdean, hau da bereziki Gipuzkoa ipar ekialdean eta ipar Euskal Herrian hor ez du atertzeri lortuko eta oraindik hor euri zaparrada batzuk izango dira. Arratsaldean leku gehienetan nahiko eguraldi lasai izango da, baina lehen aipatutako lekuetan euri zaparrada batzuk izango dira, eta gainera ipar Euskal Herrian ez da baztertzen puntualki zaparrada mardule bat edo beste ere botatzea. Haizeak ipar mendebaldetik joko du eta protagonismo irabaziko du, goizean bolada oso gogorrak utziko ditu kostaldean. Eta baita ere haizegunetan eta hemen inguruetan, kostaldean 100 km/h haize boladak gaindi ditzake. Ondoren arratsaldean zehar indar pixka galduko du, baina oraindik zakar jarraituko du. Temperatura minimoek eta maksimoek bere egingo dute, baina minimoak azken orduetan emango dira eta orokorrean 11 eta 16 gradu bitartean errendituko dira. Maximoak Kantauria Isurialdean desente jaitsiko dira, 16-18 gradu bitartean errendituz, Hego Isurialdean aldiz, 15 eta 20 gradu bitartean errendituko dira. Temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuz, eta altuenak aldiz Erriberan. Espazio honek besteak beste termozuntzezko, aluminiozko, PVC-ezko edo egurrezko leihoak ditu eta kanpoalderako zein barrualderako askotariko itxiturak. Alkain Hogar Hondarribian eta Astigarragan. Aholkularitzarik onena eta erantzuniko soena armairuetan, ateetan, lurzoruetan, sukaldeetan, komunetan, zeramikan. Bai, Alkainen! Usurbil bizi. Gozatu zumetaren muralaz, artelanez betetako kalez, murgildu gerraren memoria ibilbidean eta Usurbilgo sagardoaren kulturan. Ezagutu Elizako organo eta arloju paregabeak, kontsultatu bisita gidatuak. 650 usurbilbizi.eus. Usurbil turismoa, beste mundu bat posible da. Irratia kotxean argi eta ozen entzun nahi duzu, 2 urratsetan egin dezakezu. Lotu mugikorra Bluetooth bidez autora. Joan, irratia.naiz.eus helbidera eta klikatu zuzenean entzun botoian. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri Naiz Irratira. Lekornuren dimisioak estatu krisia... Naiz Irratia, 2 urratsetan, edonon eta kalitate ezin hobean. Historiak idatzitako gertakari eta mugimendu sozialetan musikak izandako paperaz ariko gara. Gramofonoan historia duten kantuak. Larun batetan, arratsaldeko 3:00 Naiz Irratian. Informazioaren aria. Heldu zaigu, analisi mailaren tenorea ostegun goiz honetan ere, eta gaurkoa naiz eta garako kazetarien txanda da. Hemen dauzkagu gurekin, Martxelo Diaz eta Iraia Oiartzabal, egunon. Egunon. Aixo, egunon. Zer moduz? Ongi, hemen, haizearekin borrokan. Bai, ongi izan beharko dugu, bai. Iruñatikan ere haizetxu? Giro ere haizetxu dago, Iruñatetik, Martxelo? Bai, bueno, euria egin du, nez eta, bueno, gau beroa izan dugu, goizeko terriak arte dola ez da jetxi temperatura 18 gradutatik, eta geho goizaldean euria egin du, orain pixkat baretu da, baina bi esan ez da, kostaldean ikusten diren irudi horiek behintzat Iruñerrian ez ditugu momentuz, esan bezala kostaldea baino lasaitxoago daukagu bai giroa Iruñean. Horren hartarazpena eginda gogora karriko dugu. Atzo Gasteizko Legebiltzarrean izan zen agerraldi bat, hautsak arrotzeko moduko hau ere, eta legebiltzarkidei ausartak izatea eskatu die Amaia Zabarteren senarrak foan balabidez larriki zauritutako errealtzalearen bikoteak ekintzak eskatu ditu justiziaren zain egon beharrean. 18 meses después todavía el autor no está delante del juez. Que alguien me lo explique. Porque ¿qué es? ¿Incompetencia o es que no se quiere llegar a saber quiénes son los autores?
Me niego a que me digan que no saben quién es el autor. Por favor, sean valientes, levanten las alfombras que tengan que levantar, luchen contra quien tengan que luchar, pero esos agentes a día de hoy no deberían estar ejerciendo. 2024ko martxoaren bostean, Anoetako futbol zelaiaren inguruan Realak PSIren aurka jokatu zen partida baten atarian, ertzaintza bertatik igarotzen zeuden zaleen aurka aldartu zen. Amaya fue brutalmente agredida por una carga policial que entendemos negligente y totalmente desproporcionada. No llegamos a encontrar ningún tipo de explicación. Amaya recibió el impacto de una bala de foie en la sien izquierda que le provocó una hemorragia cerebral y 2 fracturas craneales, más otras lesiones de por vida. Una lesión que le llevó a ingresar en la UBI esa misma noche, debatiéndose entre la vida y la muerte. Karga horretan Amaia Zabarteri fonbala batek jozion ezkerreko lokian eta horrek aruneko odoljarioa eta bigarezurra ustura eragin zizkion. Lesio hori dela eta ziun sartu zuten gauertan bertan, bizitzaren eta heriotzaren arteko eztabaidan. Joseba Noboak bideo bat erakutsi die legebiltzarkideei. Bertan ikusten denez, lurrean zaurituta zegoelaren ondotik pasatzen diren agenteek ez diotele inolako laguntzarik eskaintzen. Are gehiago, ertzainetako batek ostikadaz jotzen diola ikusten da. Auzitegien geltutasun ulertezina salatu du Zabarteren bikoteak. Epaiak 5 egunetan itxi zuelako kasua. Ertzaintzak datuak eta frogak ezkutatzea ere salatu du, antza denez, gertatutakoa estaltzeko eta kritikatu du segurtasuneko buruzagitzatik akusatu gisa sentiarazi dituztela biktima gisa baina gehiago. El 24 de mayo nos citan para declarar en asuntos internos de la Ertzaintza. Una cita que resultó ser otra situación traumática añadida al sufrimiento que ya estaba pasando a Amaya. Una declaración en la que nos mostraron vídeos sesgados y manipulados, de mala calidad, donde se hacía hincapié en zonas y tiros de cámara con imágenes muy ambiguas. Bastante partidarias fue la impresión. Una declaración en la que, más que víctima, Amaya se sintió investigada, acusada y juzgada. Testigantza latza Joseba Noboak eskainitakoa eta jakin nahi dugu pixkate ea nola ikusten zuen gertatutakoa, 2 urte ere igaro dira, nolako pausoak etorri beharko lirateke orain, Iraia? Bueno, lehenik eta behin, tamalez, gogoratu behar dugu ez dela lehengo aldia ez, pixka bat, ertzaintzaren bueltan mandako alako kasuen aurrean ez, jardun desegokiaren eta bortizkeria horren aurrean, pixka bat prozesuek hartzen duten bide nekez hori ez, alde batetik badakigulako bide judiziala tamalez, kaso betan askotan ez dela berme edo eskas gelditzen dela, ez? Poliki eta mantxo joatea zain, segun eta zein den auzipetua den norbanako edo kolektiboa, badakigu emaitzak ezeintzuk izan daitezkeen, ez? Eta kasu honetan ere, atzoko agerraldian aipatzen zen bezala, birbiktimizazioaren gaia ere hor dago, ez? Amaia bera sentitu izan da epaitua, edo sentitu izan da nolabait ere kuestionatua auzi honetan, ez? Zeintzuk izango diren etorriko diren urratsak ikusi beharko da, ez? Seguraski egongo da saiakera politiko bat, ez? Zenbait alderdiren aldetik honetan indarra egiteko eta beste aukera batzuk zabaltzeko, baina dakigu erresistentziak ere handiak izango direla, eta igual gero sakonduko dugu horretan, baina orokorrean dagoelako uste dut arazo bat segurtasun sailaren bueltan eta konkretuki ertzaintzaren jardunaren bueltan zerbait historikoa dena eta azken boladan berriro suspertzen ari den kezka bat dela esango nuke, ez? Orduan ikusi beharko dugu zer pasatzen den, baina uste dut bai ala bai auzi konkretu honi eta orokorrean aipatzen nuen arazo horri erantzun bat ematen saiatu behar garela, ez? Alde batetik erakundeak ere horretarako daude, ez? Eta batez ere sektore politiko aurrerako hienak horretan saiatuko direla edo saiatzen jarraituko dute, baina kaso bestelako mugimendu batzuk ere eragin beharko dira edo sortu beharko dira erresistentzia hoien aurrean benetako urratsak eman alizateko. Segituan helduko diogu horri ere, baina Martxelo, lehenbizi zure ikuspuntu ere ezagutu nahi dugu. Bitxia da, edo esanguratsua Amaia Zabarte foam bala batekin zauritu zutela 2024ko martxoan, ez? Eta, foam bala batekin ere zauritu zuten Aritzibarra
2025ko urrian, ez, Gasteizen falangearen kontra izandako istilu horietan, ez. Beraz, ikusten duguna da, 2024an gertatutakoaren inguruan ez dela neurrik hartu, edo ertzaintzak hori gertatutakoa estaltzen saiatu gala, eta, epaileen laguntzarekin handi batean, ez? Eta, zoritxarrez, Amaia Zabarterekin gertatu zena, gertatu ondoren ez ziren neurririk hartu, horrelakorik berriro ez gertatzeko, eta, zoritxarrez horrelakoak errepikatu dira kasu honetan Gasteizen, ez? Eta honekin ere, sartu gaitezke ertzaintzaren ereduarekin, ertzaintzaren profesionaltasunarekin ere, esango nuke, ez? Nik uste, joan den denboraldian Realak eta Atletikek Europa txapelketetan jokatu zutenean, ustez oso agerian gelditu zala, zenolako ezintasuna izan zuten ertzaintzaren dispositiboek, segurtasuna bermatzeko eta ze ondorio larriak izan zituen Amaia Zabarterekin gertatutakoa adibidez, ez. Uste horretan, mai gainean jarri da, eredu berri bat dala, baina uste ere, eredu horretan horrelako gauzak ez gertatzeko, neurria jarri beharko diratekela, ez. Ikusi ditugu ere, ertzaintzaren barruan, jarrera ultraeskuindarrekin bat egiten dituzten hainbat agendaren adierazpenak, eta uste, hori ez dela onargarria, azkenean, uste horrek ere, inaundi batean azaltzen duela, horrelako gauzak zergatikan gertatzen diren, ez, kontuan izan behar da, ere, ertzaintza inaundi batean, lakuaren kutsuna badala, horre soldatan igoera izan dituzte, baina ikusten dugu, bere jarduera oso kritikagarria izan daitekela, batez ere, aipatu ditugun bi kasu hauen inguruan, baina ni uste, bi kasu hauek behar bada dira larrienak, baina ni uste ere, gertatzen direla maiz egi horrelako erasoldiak, ez azken finean, segurtasunaren aitzakiarekin, eta, azkenean, uste, profesionaltasun falta izugarria ere badela ertzaintzaren arduradunen partetik. Kokatuko dugu hau, ertzaintzak bizi duen testu inguruan, horre ederki asko, parekidetasun argia, egin duzu Martxelo, Amaia Zabarte eta Gasteizko azken zaurituaren artean, horre ere testu inguru honetan ere, askotan aipatzen da, hautetxiek askotan aipatzen dute polizia ereduaren eztabaidari ekin behar zaiola, horri iragarri zen ere, segurtasun foro bat, baina ez dakigu, edo behintzat ez du diogu jarraipen handirik eman foro horri, eta ez dakite Mirendo Baranen dimisioare izan genuen, ez dakite Bingen Zupiria ere izendatu zen, ertzaintzaren segurtasun sailburu, ertzaintzaren arduradun gisa, ez dakit, jakine dut, ea nola ikusten duzuen testu inguru hau, ematen duena da akaso aldaketak egitea ertzaintzaren barruan oso konplikatua dela, ez dakit gorputz polizial opakoa izan daitekelako eta taldeak segurtasun indar bat denean oso propioki dauzkalako bere ikuspuntuak hor adibide txiki bat ere aipatzearren besterik ez Mirendo Baranen dimisioa egontzenean aipatu zen, horre erretizentziak egon zirela ertzain batzuekin, euren komisaldegietan egon behar zutela, baina arkauten zeudela irakasle postuan, ez dakit. Zuek arazoa ikusten duzue, Iraia? Bai, ez argi dago erresistentzia handia dagoela, eta hasteko ez, segurazki gorputz polizialaren barnean, ez? Martxelok ere aipatu du, azken urtetan agerian ikusi da, ideologia, eskuin muturrera gerturatzen den ideologiaren parte den kolektibo bat badagoela ere ikusi da, ez, eta gero seguraski botere bat ere, botere harreman bat ere, edo botere posizio bat egongo da, ertzaintzaren aldetik ez,
segurazki kolektibo edo sektore politiko konkretuekiko, ez? Eta horrek askotan mugimenduak edo aldaketak egin alizatea zailtzen du, ez? Eta zentzu horretan niri ere kezkagarria iruditzen zait pixka bat ikustea, segurtasun sailaren norabidea edo azken adierazpenak ikusita, ez? Martxelo Kongi azaldu den bezala, urte betean ikusi da gauzak edo aldaketak egiteko gai ez direla izan, erantzunak emateko gai ez direla izan, eta erantzunkizunez jokatzeko gai ez direla izan, ez? Eta, denboran atzera joan gaitezke, gogoratzeko zenbatetan egin den eskakizuna, ertzaintzaren inguruko jardunari buruz hitz egiteko eta neurriak hartzeko, segurtasuna bermatzeak ez ezan talka egin, ez? Bestelako jarrera batzuekin, ez? Ikusi izan ditugunak, ez? Eta Zupiria jauna ikustea nola baitere justifikatzen, nola baitere ez argi eta garbi justifikatzen, eta pixka bat arerio politikoa atakatzeko argudioa erabiliz, pixka bat ez dakit, iruditzen zait nahiko maila bajua erakusten duela erantzunkizun politikoaren aldetik, ez? Eta neurriak jartzeko beharrezkotasun horren aldetik, eta iruditzen zait gainera ez duela mesede handirik egiten gizartean askotan lotzen delako segurtasunaren kontzeptu horrekin, ez? Eta pixka bat zenbait mamu edo zenbait diskurtso ere auspotzen direlako horren aitzakian, ez? Eta azkenean ikusten duguna da, baditugula kasuak non jarduna ez den bat ere egokia izan, ez den bermatu herritarren segurtasuna eta bortizkeriaren erabilera justifikatu gabea egon dena, eta erantzunik ez dutena jasotzen, ez? Herritar horiek, eta uste dut, erakunden aldetik hori onartezina izan barlukeela. Martxelo, erresistentzia horiek nola utzi behar dira? Nik uste lehenbizi beharrezkoa dana da jarrera politiko bat izatea horren alde, ez? Gogoratzen naiz, uste ere iraiarekin ginela, eta zurekin ere, noski mahai honen inguruan Zupiriaren kargu hartzearekin ikusten genuela pixka bat aldaketa bat izateko esperantza edo asmoa bat zegoela, ez? Hasiera batean, uste hildo horretik jozuela Zupiriak, ez? Baina, Iraiak esan duen bezala, Gasteizen gertatutakoaren azalpenak emateko garaian, uste itxaropen hori erabat zapuztu dela edo agortu dela. Azkenean, ertzaintzak justifikaziorik ez duen jarduera baten justifikazioen bila egondu da Zupiria jauna azken egun hauetan, eta batez ere bestei errua botaz, ez, bai Bilduri, bai Sumarri, bai Jekasari, eta azkenean, denok ikusi genituen bideoietan ikusten zen, ertzaintzak babestu zituela fascistak eta antifascistak ikutu zituela. Eta horren aurrean, jarduera horren justifikazio baten aurrean izan gara azken egunetan. Eta pixka bat, norabide honetan ere, ni uste aipatu beharra bukagula atzuz eta atzo bota zituen asmo bat, Zupiria jaunak. Eta da, hemendikan aurrera atxilotuen jatorriaren berri emango dutela barne sailburutik, barne sailetik. Eta, horren justifikazioa da, PPek eta Bosek izugarrizko presioa egin omen dutela horrelakoak egin alizateko. Eta nistet honetan ikusten dugu ere beste elementu bat oso kezkagarria ultraeskuindarren jarduerak ertzaintzaren barnean txertatzen direla, eta oinarrizko araut bada arrazismoaren kontra egiteko horrelako informazioak atxilotuen jatorriaren berri ez ematearena. Kasu honetan uste Zupiria jaunak eta barne saiak PP eta Bosekin bat egin dute, ultraeskuinarekin bat egin dute horrelako erabaki bat hartzeko garaian. Eta beraz, aipatzen ari garen gauza guztiekin batera, ikusten da hor badagola eskuin muturraen inguruko posizioetara ertzaintza eramateko asmo bat, eta hori nola ez oso kezkagarria da, azken finean segurtasuna bermatu behar da, baina segurtasun hori modu askotan egin daitezke, eta badirudi adoptatu dutela behar bada modurik txarrena.
Apur bat aurreratura, zara, Martxelo horri buruz ere galdetu behar nizuen oraintxen bertan, baina esango dugu, azken ordukoei begira jarrita, 11 kilometrotako autopilaketak dauzkagula ene bat errepidan bila egonan, kamioi batek kartaziaren agindu goizeko lehen orduan, bi erreiak oztopatuz, gurutzatua gelditu da kamioia, Irungo norantzan, Ireia Kanbra, egunon? Egunon, Pei eta egunon entzuleak, ez beharra goizeko 6 eta 10 jaso da zauriturik eragin gabe. Errepidea itxita geratu da Irungo norantzkoan eta 4:09 irteratik bideratu dute trafikoa. Autopilaketak handitzen doaz, orduek aurrera eginala, eta trafiko zuzendaritzak emandako azken informazioaren arabera, honezkero 11 kilometroko ilarak sortu dira hauek ere handitzen. Uda sasoiari modu bortitzan emango diogu agurra ostegun honetan ere, Benjamin Borraskaren bisitak 100 kilometro ordukotik gorako haize ufadak eragitea espero da. Itsasoan 5 metrotik gorako olatuak. Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak abisu hori ezarri du haizeengatik eta olatuengatik alerta naranja. Nafarroan AMTek abisu hori ezarri du herrialdeko iparraldean eta herriberan. Lapurdin, Baxe Nafarroan eta Zuberoan alerta naranja ezarri du Meteo Fransek haizete eta olatuengatik. Albiste daukagu baitare Ernaik azken astetan egindako kriminalizazio saiak erasalatzeko ekimena burutu duela Gasteizen, hain zuzen Gasteizko Bienal mugaken baitan instalatutako muralan non pertsona edonork bere mezua ezarri dezaken. Ernaik bertan pankarta erraldoia jarri du, arazoa faxismoa da, utzi euskal gazteria kriminalizatzeari lelopean, hain zuzen azken asteetan hainbat alderdi eta Davidek antifaxismoa kriminalizatu eta faxistei aurpegia garbitzeko operazioa martxan jarri dutela adierazi du Ernaik eta berretsi dute arazoa faxismoa dela. Egunaren ondik norakoak ere jaso nahi ditugu, Itxaso Leon, egunon? Kaixo, egunon Peie, egunon entzule guztiei ere, osteguneko gaien artean besteak beste torturari buruzko nazioarteko konferentziaren aurkezpena izango da gaur goizeko 11:00 Gasteizko plenoan EH Bilduk eta Sumarrek lakoak Israelgo enpresekin dituen loturei buruzko legez besteko proposamena eramango dute. Bestalde, hizkuntza gutxituei buruzko EHUren mintegia hau ere Gasteizen. Donostian garapen sozioekonomikoaren txosten aurkeztuko dute eta Bilboko Txarkoa gauzoan berriz osasungintza publikoaren aldeko protesta egingo dute auzoko elkarteek. Gaur aurtengo herrigora aurkeztuko dute eta horrekin lotuta baita Xardango Bertizarana Bortziriak eta Malerrekako ekoizleen elkartea ere eskualdeko nekazari eta abeltzainekin. Ekonomia gaietan herri ekimen legegileari buruz Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduaren prentsaurrekoa espero dugu goizeko 11:30 Bilbon, gainera ELB sindikatuak ekintza egingo du esnearen prezioaren inguruan eta Benito Menin grebarekin jarraituko dute. Kiroletan gaur goizeko 10:00 aktibatuko da Euskal Selekzioaren eta Palestinaren arteko partidarako sarreren salmenta. Erremonte Fundazioak bere aldetik Palestinaren aldeko elkartasun jaialdi baten berri emango du eta gaueko 9:00 Baskoniak Izargorriaren aurka jokatuko du Belgraden. Kulturarekin amaitzeko dolareak proiektu aurkeztuko dute Astigarragan, Zinetel ikusentzunezko materiala alokatzeko proiektu abiatuko dute Nafarroan. Eta azkenik, Maider Lopezen ukitu erakusketaren aurkezpena jarraituko du gaur naizek Tabakaleran. Bauekin galditzen gara, eskarrik asko Itxaso. Gero arte Peie. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Bilabonako istripuaz kanpo badugu bestelako jazuerarik nabarmentzako Euskal Errepidetan? Oiko autopilaketak Bilbo inguruan, Galdakaon, Leioan eta Barakaldon, beraz kontuz behintzat puntu horietan. Eguraldiaren nondik norako guztiak, Iker Ibarluzeak. Kaskarretik hasiko da eguna, baina orduek aurrera ginala eguraldiak hobetzera egingo du ipar-ekialdean izan ezik. Gauean sartuko den fronte batek egun sentian eurizaparrada politak utziko ditu, bereziki Kantauri Arrisuri aldean eta ekialdean. Araba eta Nafarroa erdialdera ere euri pixka bat pasako da, baina goiz erdirako frontea pasako denez gehienean lurraldearen txoko gehienetan mintzat atertzeko joera hartuko du, baina ipar ekialdean, hau da bereziki Gipuzkoa ipar ekialdean eta ipar Euskal Herrian hor ez du atertzeri lortuko eta oraindik hor eurizaparrada batzuk izango dira. Arratsaldean leku gehienetan nahiko eguraldi lasai izango da, baina lehen aipatutako lekuetan euri-zaparrada batzuk izango dira, eta gainera Ipar Euskal Herrian ez da baztertzen puntualki zaparrada mardule bat edo beste ere botatzea. Haizeak ipar mendebaldetik joko du eta protagonismo irabaziko du, goizean bolada oso gogorrak utziko ditu kostaldean. Eta baita ere haizegunetan eta hemen inguruetan, kostaldean 100 km/h haize boladak gaindi ditzake. Ondoren arratsaldean zehar indar pixka galduko du, baina oraindik zakar jarraituko du,
Temperatura minimoek eta maksimoek bere ingo dute, baina minimoak azken orduetan emango dira, eta orokorrean 11 eta 16 gradu bitartean errendituko dira. Maksimoak Kantabriar isurialdean desente jaitsiko dira, 16-18 gradu bitartean errendituz, Hego isurialdean aldiz, 15 eta 20 gradu bitartean errendituko dira. Temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuz, eta altuenak aldiz Erriberan. Informazioaren aria. Euskotrenek jakinarazten du. Tomateak, piperrak, indabak eta Euskotren. Zatoz Gernikako azken astelenaz gozatzera, tren zerbitzuk bereziekin eta ahaztu autoa. Kontsultatu ordutegi guztiak webgunean eta aplikazioan. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Euskal Herria Palestina bufanda. Eskuratu naizekin Euskal Selekzioak Palestinarekin azaroaren 15ean jokatuko duen partidarako bufanda. Eskatu naiz dendan. denda.naiz.eus. Eta etxean jasoko duzu partidaren eguna baino lehen. denda.naiz.eus. Eskatu orain. Euskal Herria Palestina. Irratia kotxean argi eta ozen entzun nahi duzu, 2 urratsetan egin dezakezu. Lotu mugikorra Bluetooth bidez autora. Joan, irratia.naiz.eus helbidera eta klikatu zuzenean entzun botoian. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri Naiz Irratira. Lekornuren dimisioak estatu krisia... Naiz Irratia, 2 urratsetan, edonon eta kalitate ezin hobean. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria, Naiz Irratian. Goizeko 9 eta 11 dira, hemen jarraitzen dugu Naiz Irratiko informazioaren aria saioko analisi mailan, gaurko honetan Martxelo Diez eta Iraia Oiartzabalekin, eta hitz egiten genbiltzan ertzaintzari buruz eta berriki Bingen Zupiriak jakinarazi duenaz. Aurrerantzean, delitu gilen jatorria edo ezagutuko dela, eta Bingen Zupiriak gainera aldarrikatu du, migratzaileen alde ere izango dela, noski, zentzu bat izan dezake, urteroko datu orokorrak hartuta, esango duelako, nagusiki hemen delitu gileak espainolak izan direlako, hori esateko zentzu horretan ziur aski proposatu da neurri hau, baina esaterako ETV2ko enjake saioan ere, atzokoan sare sozialetan ikusi zen bideo batean, Xabier Lapitz kazetariak esaten zuen, duela 20 urte, esan zela, ez zela gaizkileen jatorriaren berri eman behar, eta horretarako espresuki ere bilera bate egin zela, badirudi, irizpide aldaketa datorrela, Iraia, jakin nahi dugu nola ikusten duzu hau. Bai, eske da, lehen aipatzen genuena, irizpide eta pixkat norabide aldaketa baten aurrean gaudela, edo sentsazio hori badaukagu, eta, Bingen Zupiriak nola baitere justifikatu behar zuen erabaki hori, baina hautestu inguruan kokatu behar da, eta jakin badakigu, eta, Martxelok lehen ondo aipatzen zuen bezala, hau guztia, aldaketa hau guztiak eta pixka bat eredu polizialaren bueltan dauden arazo guztiak kokatzen direla testu inguru batean, eskuin muturraren ideien edo pixka diskurtsoen indartze bat ematen denez, eta nolabait nire kezka da honek balio duela ere normalizatzeko arazo bihurtu diren jarrera eta egiteko moduak, poliziaren aldetik, eta eztabaidatu dezakegu, eredu polizialaren inguruko edo segurtasun ereduaren inguruko eztabaida hor dago, poliziarik bai, poliziarik ez, momentuz daukaguna da poliziaren presentzia bat, eta uste dut geroz eta gehiago babesten dela edo bultzatzen dela eredu bat, ez dakite, violentziari oso lotuta, indarrari edo indar erakustaldiei oso lotuta, oso maskulinoa edo oso testosteronikoa ere esango nuke, ez, eta segurtasuna hitz egiten denean
kokatzen da erabat normalizatua dagoen eredu horren barruan, ez? Eta ez hainbeste herritarrengandik gertu egongo den zerbitzu baten inguruan. Eta atzo iragarritako neurriek, uste dut kontestu honetan kokatuta ez dutela batere mesederik egingo, ez? Eta kezkatzen hau, epe ertain luzera izan dezaken evoluzioa, ez? Ikusita, norabide aldaketa horretan ematen ari diren urrats guztiak justo ez doazela nire ustez bide egokienean. Martxelo, zuk aipatzen zenuen, baita ere Vox eta PPren presioi men egin diela, ezakit harrigarritzat ardaiteke hau, edo adibide tonto bat jarrita Amaitek esaten dutenean, eta zure lagunak leiotik botako zarela esaten badizu botako zara, ezakit oso adibide muzina da, baina ezakit presioi men egin izanaz zer diozu? Ate bat zabaldu da. Bai, gainea, kontuan izan behar da, Voxek eta PPek Gasteizko parlamentuan duten ordezkaritza nahiko urria dala, ez? Eta kezkagarria da, bi alderdi horiek kasu edo gai honetan jarrera oso baztertzaileak dituztenarik, agenda markatzen ari direla, agenda markatu eta politika zehaztu, ez? Ni uste ez egit, Gasteizko parlamentuaren konposizioa ikusita, ni uste badaudela aukerak, beste motoa bateko segurtasun eredu bati ekiteko, ez? Baina, kasunetan laukako gobernuak hautatu du, jarrera bortitzena dituzten alderdien irizpideak segitzeari, batez ere beharra ez duenean, ez? Ez dakit, azken aldian egia da, guztiok ikusten dugula, segurtasunaren inguruko kezka hori edo sentsazio hori badagola eta gizartearen hainbat esparrutan ere zabaltzen ari dela migrazioaren kontrako mezuak. Eta ez dakit, horri modu egoki batean heldu beharrean, jarrera baztertzaileekin bat egin du lakuak, ez? Eta azkenean uste PP eta Voxen politikak hainbat eta hainbat aferetan oso argiak dira eta estatuko hainbat elkargoetan ikusten dugu zenolako politikak dituzten eta lakoako gobernuari bi alderdi hauek agenda markatzea eta politika finkatzea oso kezkagarria da eta behar bada justo egokia izango zen norabidearen kontrakoa dala eta zoritxarrez barne saiak erabaki hori hartzea, baina uste oso kezkagarria dala eta batez ere ez dakit, beharra ez zegoenean, ez? Esan bezala, PP eta Voxek agenda markatzea kezkagarria baino ere izan beharrezkoa. Goizeko 9:17 direla aurrera egin beharra dugu, Confebask patronalak uko egin baitio Euskal Autonomia Erkidegoko lanbidarteko gutxieneko soldata propio negoziatzeari eta ELAB zein LAB sindikatuek epaitegietara joko dute. Patronalak dio soldata propio batek Euskal enpresen lehiakortasuna jokoan jarriko dutela. Eta hau ez ezik, lakoako gobernuak lanbidarteko gutxieneko soldata Euskal Autonomia Erkidegoan ezartzeko herri ekimen legegilea baztertu du. Mikel Torres sailburuaren esanetan ezezkoaren oinarria arrazoi juridiko konstituzionalak daude. Un criterio negativo ante esta propuesta y, por resumir, hay 3 grupos de razones fundamentales que paso a leerles. En primero, las primeras son de razón jurídico-constitucionales. Desde el punto de vista legal, la fijación de un salario mínimo interprofesional es una competencia exclusiva del Estado. Herri ekimen legegile bati bigarren aldizuko egin izanaz galdetuta Torresek erantzun nasgarria eman du. Beraiek 10.200 sinaduren berri dutela erantzun du, sindikatuek jasotako 130.000 sinadurak. Lanbidarteko gutxieneko soldata propioaren aldarrikapena hitz egingo dugu goiz honetan. Bi aupagai hauek ardatz hartuta Pello Igeregi, ELA sindikatuko negoziazio kolektiboaren arduraduna elkarrizketatu du Zaloa Badiola lankideak. Kaixo Pello, arratsaldeon. Arratsaldeon.
Astearte honetan jakin dugu Eusko Jaurlaritzak bizkarra eman diola beste behin herri ekimen legegile bati, bide guztiak itxi dizkio hemen gutxieneko soldata propio bat ezartzeari. Alde batetik dago herri ekimen legegilearen tramitazioari ezezkoa eman diola. Zein da ELA sindikatutik egiten duzuen balorazioa? Gure ustez hau izan da Trumpek bere bideoarekin oso argi irakutsi duen zerbait. Erregea hegazkinean manifestazioan ari diren herritarrei kakapioa gainera botatzen. Iruditzen zaigu antolatutako herritarrei izugarrizko errespetu falta eta mesprezu erakutsi diotela. Edozein herrialdetan 140.000 zineura jasotzen direnean ekimen baten alde, gutxieneko demokratiko bada, ekimen horri buruzko eztabaida irekitzea, eta Eusko Jaurlaritzak horri egin nahi dioguko, iruditzen zaigu erabat antidemokratikoa dan neurri bat, oso larria dana, eta kontraesan handiena EAJarengan ikusten dugu. Ze eskatzen ari gara eskuduntza gehiago edukitzea gure herrian erabaki garrantzitsua hartzeko, eta horri uko egin nahi dio, era berean estatutu berri bati buruz eztabaidatzen ari da testu inguru batean. Oran, oso azerre eta larrituta gaude, eta iruditzen zaigu politikarikiko urruntasuna beste gauza batzuen artean horrelako egoeratan ematen dela. Haserrea eta larritasuna beraz nabari duzuena edo bizi duzuena, eta agian Mikel Torres sailburuaren hitzek ere sentsazio horrek handiagotu egin ditu. Ezezkoaren oinarria arrazoi juridiko konstituzionalak direla esan duelako, eta bildutako sinaduren kopuruaren inguruan ere nahasmena sortu du. Iruditzen zait atzo hanka sartu zuela eta erakutsi zuela ere ezagutza gutxi daukala herri ekimen legegileen funtzionamenduari buruz. Berak badaki 140.000 sinadura jaso ditugula, baina 10.000 sinadura bota mahai gaineratu zuen balioa kentzeko egin dugun lanketari. 140.000 sinadurak lehen esan bezala erakusten dute herri honetan badagola nahi bat behintzat eztabaidatu dadin gutxieneko soldatari buruz. Eta Mikel Torres sailburuak mesprezu erabateko erakutsi dio herritarrei. Eta eraberan kontraesan handi bat mahai gaineratu du. Ze Mikel Torresek atzo adierazi zuen elkarrizketako mailan ezaratu behar dela gai honi buruz, 3 mahai bat osatu behar dela Confebask eta sindikatuekin, beraien partaidetzarekin, eta gaur kontziliazio saiakera bat eduki du Confebaskekin, kontziliazio saiakera horretara gonbidatu du Eusko Jaurlaritza, baina uko egin dio, eta horrek erakusten du hitzen gainetik ez daukatela inongo asmorik Confebaski aurre egiteko, eta hemen sakonean dagoen arazoa dela, bai Confebask eta bai Eusko Jaurlaritzak ontzat ematen duela prekaritate baldintzen gainean, esplotazio baldintzen gainean ekita dagoen lan merkatu bati. Bai, hori ere aipatzekoan nintzen beste alde batetik dagoela, esan duzun bezala, asteazken honetan Confebask patronalarekin kontziliazio saiakera hori izan duzuela, eta hau ere aipatuko dugu aurrerago ere, baina bitartikari lanak egiteari ezezkoa eman diola lakuak, pilota patronalaren gain utzi duela esango zenukete? Neurri txiki batean bai, euren erabaki edo eskumenetik kanpo dagoen esparru batean ezaren dutelako lanbide arteko akordia posible dela, baina Confebaskek behin eta berriro esan du hor ez dela posible. Orduan, euren esku dagoena, legebiltzarrean, baiezko boto baten bitartez, herri ekimen legea tramitatzea da, eta horri ere uko egin diote. Orduan, iruditzen zaigu, praktikan, erabateko konplizitatea daukatela patronalarekin. Ze patronala benetan personatzeko zaukaten modua da, harri ustea beraiei, eskuduntza hori aldarrikatuko dutela, eta patronalak borondatez ez badu negoziatzen, legez ezarriko dutela gutxineko soldata duin bat. Baina horri uko egin diote, eta horretan erakutsi dute, erabateko konplizitatea dutela patronalarekin. Beraz, alde batetik dago lakuak uko egitea, eta beste alde batetik ere, gaur jakin duguna, eta nabarmentzekoa ere, 3. aldiz ukatu duela negoziak eta Confebaskek. Eta Confebaskek erabili du Jaurlaritzaren estrategia bera, aitzaki juridikoa jarritu, sakoneko borondate falta bat eskutatzeko. Patronalak ez du okerren dauden langileen lan baldintzareko betu nahi. Gurean badaude inungo hitzarmenik ez daukaten langileak, gurean badaude estatuko hitzarmenak pairate dituzten lan baldintza badetzen dituzten langileak, miseriazko soldata dauzkatenak, eta patronal honek dirua irabazi nahi du lan baldintza horien kontura.
eta gutxineko soldatak langile horiei eragin barzien, okerren dauden langilei eragin barzien, baina patronala gustora dago esplotazioetako lan balintzekin, eta oso gustora dago Espainiako gutxineko soldatarekin. Eta buru jabetza ariketa bat egin nahi dugu, eta buru jabetza ariketa hori irabaziko dugu lehenago edo beranduago, hemen okerren dauden langileak hobeto bizi daitezen. Aurreratu duzue Peio ELA eta LAB sindikatuek auzitegietara eramango duzuela patronala, zeintzuk izango dira zehazki hurrengo pausoak? Batetik patronala demandatu ingo dugu hurrengo asteetan. Patronalak legez obligazioa du lanbide arteko akordioak negoziatzeko, eta hori epaitegietan ere salatuko dugu. Eta bestetik sindikatuen artean, adostu barko ze mobilizazio jartzen dugun martxan, bai patronala eta bai Eusko Jaurlaritza presionatzeko, ze lehen esan bezala, argi daukaguna da, ez dugu lauko ingo gutxineko soldatari, eta gutxineko soldata hori oain espada, etorkizunan irabaziko dugula. Eta presioa eragingo dugu, erabaki hori gurera ekarri ahal izateko. Beraz, esango zenuke geratzen den bide bakarrenetariko bat kaleak hartzea izango dela, eta galdetuko dizu zehazki ez dakite, adostuta duzuen dagoeneko, baina noiz izango diren mobilizazio horiek? Ez du adostuta, ziurrenik hurrengo asteetan lehenengo mobilizazio bat egingo dugu, baina ezan bezala guretzat hau ez da bukatu da bide bat, eskakizun berriak eta aldarrikapen berriak landuko ditugu, eta sindikatu guztion artean, saiatuko gara, mobilizazio handiak egiten, oso kontziente garelako, patronalak mugitzeko mobilizazio indartsuak barko ditugula. Orduan hori landuko dugu, eta espero ezagun hurrengo asteetan berriak eman izatea. Oso ondo, esperoan izango gara orduan, Peioik erekin, mila esker, gurean izateagatik. Eskerrak zuei. Eta afera honen bueltan LAB sindikatuaren ikuspuntuaren berri ere izan nahi dugu. Gurekin da Oiana Lopetegi, LAB sindikatuko ekintza sindikal eta negoziaketa kolektiboaren arduraduna egunon. Bai, kaixo egunon. Azkenekotik hasiko gera, Confebask patronalak uko indio atzoko kontziliazio saioan Euskal Autonomia Erkidegoko lanbiarteko gutxieneko soldata negoziatzeari. Zer esan nahi du honek? Nola gelditzen da afera? Bueno, honek esan nahi duena da, Confebaskek orain arteko jarrera mantendu duela, ez? Azken hilabete luzeak dira, otsailean sortu genuen, egin genuen maila sortzeko ahalegina, baina egia da gai honekin hilabeteak eta urteak daramatzagula, gogoratu behar dugu 2020an burutu genuen greba orokorraren aldarrikapen nagusietako bat ere berago izan zela, hemen bertan gutxieneko soldata propio bat behar genuela, eta ordutik hona Confebaskek ez du urrats txikiena ere eman. Maian osaketa saiakera egin ondoren, 2 aldiz ezezko eman ondoren, atzo zaharrak berri ez, planteamendu berdinarekin etorri zen, oso argudio juridikoak erabili zituen planteamendu erabat politiko bat defendatu ahal izateko, eta argi dago, Confebask eroso dagoela egungo testuinguruan, estatuko gutxieneko soldatarekin, eremu prekarizatu mantenduz, eta ez duela hortatik mugitu nahi. Dagoeneko iragarria dagoen hurrengo pausoa bada ere, Confebasken demanda, epaitegiek hartuko dute aintzat soldata propioen aldarrikapena, edo gerta daiteke hemen ere aldarrikapenari dagokien ez epailek esatea eskuduntza estatala dela? Hor, ikusi beharko dugu ez, guk argi daukagu juridikoki posible den bide bat planteatu dugula. 2 bideak dira juridikoki posible bat eskumen berriak lortzearena, eta hor herri ekimelegilea abian jarri dugu, eta hor dagoeneko Eusko Jaurlaritzak lehenengo portazoa eman digu, eta bestetik egungo eskumenen baitan negoziatze kolektibo bidez edozein lan baldintza hobetu daiteke. Hori horrela da. Ez dugu uste epaitegiek kontrakorik esango diguten. Guk argi daukagu bide guztiak erabiliko ditugula gutxieneko soldata propio bat lortu ahal izateko, bide juridikoak, negoziazioaren bidea eta noski mobilizazioaren bidea. Mobilizazioaren bidea jorratzen ez badugu hor, posizioa mugitzea zaila izango delako. Horre, ezakit, elementu konplexua da, baina demanda horren ostean Confebaski zer altzaio gertatu? Derrigortu egon daiteke negoziaketara, baina negoziaketan proposatu dezake ere demagun xentimo bakarreko igoera? Hori da.
Demanda honek guk konfederazioak demandatuko dugu bere patronal gisa dukan bete beharra ez duelako betetzen, eta da, mai negoziatzailea osatu eta negoziatzea. Bere bete beharra da. Bere bete beharra da, beste sektore askotan egiten duen bezala, patronal gisa, ardura hori badauka eta bete behar juridiko hori ere badauka. Behin epaiek esango balukete mai hori eratu behar dela, eta patronalak konfederazke kasu honetan bete behar hori baduela, ezinbestekoa izango da, langileen artean lanketa ona egitea, langileak mobilizatzea, patronalak benetan negoziazio horietan edukiak jarritan. Baita ere, Lakuako exekutiboak aste honetan ezezkoa eman dio, lanbidarteko gutxieneko soldata propioari bide emateko ekimen legegileari, aldarrikapen honetan sindikatuak bakarrik gelditu zarete? Hala uste dugu, Eusko Jaurlaritza sostengatzen duten bi alderdi politikoek diskursiboki gutxieneko soldata propio baten beharra aipatzen dute, aldarrikatzen dute. Eta gainera horretan lanean ari direla aldarrikatzen dute, baina euren ekintzek kontrakoa adierazten dute, ezta? Aukera gendukan batetik aukera da, gaur egun daukagun eskumenekin patronalarekin negoziazio batean akordio batera iristea, eta beste bidea bada, gaur egungo legedia aldatu eta eskumen berriak eskuratzea, ez? Legalki gogoan izan behar dugu, legebiltzarreko informeak, txostenak baiezkoa eman diola herri ekimen legegileari, hau da, juridikoki posible den zerbait badela, eta Eusko Jaurlaritzaren txostenak, argudio, atzo konfederazioak erabili bezala argudio juridikoak erabili nahi izan dituela, baina benetan argudio politikoak erabili dituela, ezta? Eta hor ikusten dugu, bi bideak blokeatzeko saiakera bat badagoela, eta egungo arduradun politikoak eta patronalak egoera ez dutela nahi benetan aldatu nahi jakin jendartearen aldarrikapen masibo bat badela, gogoan izan behar dugu 128.400 eta 95 sinadura lortu ditugula, eta jarrera antidemokratiko bat badela ez, beraiena jakin arren, atea iztera bat edute, bide honi. Horre, Lakuak bai egin zuen, ikerketa bat lanbidarteko gutxieneko soldata proposatuz, 1.268, 1.385 euro artean, ordainketa brutua 14 ordainketa ezberdinetan, ez dakit, lan hori egin ostean, eta baita ere Eusko Alderdi Jeltzalearen azken adierazpenean autogobernuaren bitartez aldarrikapena igoera baldin bada, nolatan ez dago batasunikan? Bai, guk txostenaren inguruan egin genuen irakurketa bai izan zen txostena oso ikuspegi murriztailetik egina zegoela. Negoziazio kolektiboko soldataz soilik hitz egiten duelakoz, eta horrek egungo hitzarmenei soilik eragingo liokelako, eta guk negoziazio kolektiboko soldata askoz modu zabalagoan ulertzen dugu, eta hemen Euskal Herrian dauden gertatzen diren lan-harreman guztiei eragingo lieken, eta portzentaietan ere oso modu murriztailean, baina egia da, diskursiboki lehen esan bezala, aldekotasun hori mantentzen dutela. Eta bestetik, EAJak autogobernuan urratsak emateko beharra adierazten du, gure bidea, guk planteatu dugun bidea, langile estatutua aldatzearen bidea gutxietxiz, eta gogoan izan behar dugu, EAJak 40 urte baino gehiago, aukera izan duela 40 urte baino gehiagotan autonomia estatutuaren aldaketan gai soziolaboralak proposatzeko, ez du egin, eta are gehiago esango dizut, estatus politikoaren inguruko eztabaidarako bilera eskaera egin zion labek, eta EAJak ezezkoa eman zegoen argudiatuz, gai hori alderdi politikoen artean hitz egin beharrekoa zela, eta ez sindikatuekin, hau da, gai soziolaboralak kanpoan uzten zituela, beraz, erabateko kontraesana ez, batetik, dioenaekin, bai alderdi sozialistak eta enplegu sailak eginiko txosten horrek dioenarekin, EAJak dioenarekin, eta gero praktikan eman dituzten urratsekin. Eta akaso arriskua izan daiteke, aldarrikapen hau betikotzea, zer egingo duzu hori ez gertatzeko?
Bueno, guk argi daukagu lanean jarraitu beharko dugula, ez? Aldarrikapen honekin jarraituko dugu, lehen aipatu dut, 2020an hasi ginen mobilizatzen, greba orokor bat burutu genuen, tartean gutxieneko soldata propioa aldarrikatuz, baita gutxieneko pentsio propioa ere, eta pentsiodunek jarraitzen dute, ez? ILPA mugatu die, baina jarraitzen dute lanean, eta guk ere argi daukagu, testuinguru honetan, oso posible dela epe luzteko borroka izatea, baina epe luze horretan jarraitu beharko dugula mobilizatzen, lanean, proposamenak egiten, eta gure agendatik gutxieneko soldataren aldarrikapena ez da eroriko. Lanean jarraituko dugu lortu arte bide batetik edo bestetik, baina ziur gaude modu batean edo bestean lortuko dugula. Eta azkenik jakin nahi dugu, eztabaida honek nolako eragina edo tentsioa du gaur egun herritarrarengan? Badu eragin, desenteko eragina daukago. Gogoan izan behar dugu, estatu mailako gutxieneko soldata bat badaukagula, eta urtez urte, prekarizazio modu berriak areagotzen ari direla. Eremu gehiagotan, ez, ikusten duguna da, langileen artean gero eta dualizazio handiagoa badagoela, gero eta ez, langileak antolatzeko gaitasuna daukagun sektoreetan, lan baldintzak hobetzen bagoazela, baina beste hainbat sektoretan ez dut. Langile prekarioa eremua oso zabala da, sektore asko daude, estatuko edo guk aldarrikatzen dugun gutxieneko soldata propio horren, 1.600 euroko soldata horren azpitik, eta gogan izan behar dugu, zein perfietako langileak dauden sektorietan ez da, nagusiki gazteak, eremu prekarizatu asko gaztez beteta daude, sektore feministatuak ere, gogan izan behar dugu, sektore feministatuetan soldata maila askoz ere baxuagoa dela oroar, eta patronalak ere balio gutxiago ematen dela sektore feministatuei, argi daukagu borroka maila berdina, borroka aktibatzen ditugunean ere, patronala mugitzeak posta egiten dela sektore feministatuetan, eta langile migratu eta arrazerizatuen presentzia handienikoetan, ez da? Patronalak lan esku merkeak baliatzen da, lan esku merkeak baliatzen jarraitu nahi du, prekarizazio egoera hoietaz baliatzen jarraitu nahi du, bere irabaziak mantentzeko, ez? Eta hor garbi ikusten dugu, Confebaske kasu honetan daukan jarrerak, egoera hori mantendu eta betikotu nahi duela. Guzti hauekin geltzen gara, Oiana Lopetegi Lab sindikatuko ekintza sindikal eta negoziak eta kolektibaren arduraduna, eskerrik asko gizonetan gurean izategatik. Ni esker zuei, ondo izan. Berdin, aipatuko dugu analisi mailan baita ere eztabaida hau, ikus daiteke behintzat fronte ezberdinak zabaltzeko bidea egin dutela sindikatuek, bai herri ekimen legegilea, bai kontziliazio mai hori, mobilizazioak ere aurre ikusten ari dira. Oiana Lopetegik gogora ekarri digu, 2020an gauzatu zen greba orokorra ere bazela, soldata propioetarako, soldata greba horretan ere pentsioen aldarria ere hor bazela, ez dakit, ekaitz perfektua edo greba orokorraren errezeta ote den, halakorik aurre ikusten duzue zuek, epe laburren edo 2026 urtean akaso? Greba orokor baten aukera. Bueno, iragarri zuten sindikatuek, lab sindikatuak zehazki, aipatu zuen, udazkena, beroa etorriko zela, ez, demobilizazioan aldetik pixka bat testu ingurua ikusita hortik aurrera, agenda nola markatuko duten edo ezin aurre ikusi, ez? Baina argi dago badagoela, antolaketa bat eta badagoela horlan bat eta mugimendu bat, ez? Indartzen ari dena pixka bat, egoera soziolaboral eta lan baldintzei eta pixka bat ikusita ere gure sare enpresarialaren edo industrialaren egoera zein den, badagoela kezka bat eta horre aldarrikapen batzuk indarra hartzen ari direnak, ez? Bueltatuz pixka bat gutxieneko soldataren inguruko eztabaidara, nik nabarmenduko nuke oso denbora gutxian, zakit hilabete ere pasatu den, bigarren aldia dela Lakuako gobernuak, atea ixten diola elkarrizketari, ez? Herritarrek aurkeztutako ekimen baten inguruan, hitz egiteko aukera horri, ez? Eta uste dut hori, maila politikoaren aldetik behintzat, oso zantzu tristea ematen duela, ez? Eta nahiko, erantzun eskasa dela
gizarte mobilizatu baten aurrean, ez, eskakizun horiei atea istearena. Erakusten duelako alde batetik zure beldurrak edo gabeziak, bueno, argudiatu ahal izateko zure posizioa, eta bestetik ere, bueno, demokratikoki nahiko argi hitz egiten duelako, pixka bat zein izan daiteken egun dagoen gobernuaren posizio hori. Eta gero badaude bi elementu ez nabarmenduko nituzkenak baita ere, hor badagoera patronalaren presioa edo ez, badakigulako zen den gai honen inguruan patronalak duen posizioa edo iritzia, eta nola baitere, horren aurrean ez dagoela gogo gehiagirik, gobernuaren aldetik hor mugimenduak eman alizateko, ez? Sindikatuetako ordezkariek ondo azaldu duten bezala, formula ezberdinak egon badaudelako. Naiz eta argudiatu eskumen falta hori, batetik badago autogobernua borrokatzeko aukera hori, ez? Ireki nahi baldin badute, da eskumen berriak lortzeko aukera hori badago, eta bestela ere, negoziaketa kolektiboen bidez ere bultzatu daiteken zerbait delako, baina ikusten da, politikoki ez dagoela interesik, ez? Eta nik uste dut, aipatzen nuen bezala, ez? Eta horretan indarra jarri nahiko nuke, doraz azpimarratu nahiko nuke, oso denbora gutxian, gizartearen nahiko babes zabala duten gaien inguruan hitz eztabaidatzeari, atea itxi diola gobernuak, ez? Eta uste dut hori oso kezkagarria dela. Martxelo, segituen emango izutitza, baina iraia honi lotuta, galdera labur bat, ez dakit, batek pentsa dezake akaso Euskal Exekutiboa kolpatu nahi duenak, aurkeztu dezala herri ekimen legegile bat? Atea itxiko diote, seguraski beste behin, ez? Baina ez dakit. Martxelo, jakin nahi dugu, zure ikuspuntua, aipatu dugu, ez dakit, grebarako aukerarik zuk ikusten duzuen ala ez? Bai, izan daiteke, ez, azkenean ate guztiak isten baldin badituzte, bai Gasteizko parlamentuan, bai Lakuako gobernuan, bai enpresarien partetik, epatu dute sindikatutako ordezkariek ere, mobilizazio hori ekin beharko diotela, eta greba hor dagoen aukera bat izan daiteke, ez, erabat ados, iraiak esan duenarekin herri ekimen legegilei inguruan, ez, izugarrizko mespretsua da, milaka sinadura bildu dituzten kolektiboei, kasu honetan sindikatuei, gola gutxi jubilatuen elkarteei edo taldeei, horrelako erantzun bortitz bat ematea. Ez behar bada, ez dakit, egongo dira arazoak eta herri ekimen egile horretan planteatzen dana behar bada ez da egokia izango, baina hori guztia eztabaidatzeko ni ustez behintzat aukera zabaldu behar dela parlamentuan, eta esan bezala parlamentuaren ateak itxi egin dizkiete beste behin. Eta azkenean, ni uste egon daitezkela arazo politikoak, legearen ingurutikan ikusita behar bada zaude eskumenak lortuta hau garatzeko, baina horren inguruan ere badaude, dagoen marko politikoan hau honekin aurrera egiteko aukerak badaude. Eta falta dana da borondate politikoa, eta horretan argi eta garbi ikusten da, bai Lakuako gobernuak, bai Confebaskek ez daukatela inolako gogorik hau garatzeko, eta egungo sistemarekin ondo daudela. Ez eta, eskumenen inguruan reflexio bat ere, nire bota beharko genukela, ez, eta da, oso ondo dagoela portuak eta aeroportua gestionatzea, eta azken aldian Lakuako gobernuak lortu ditu, eskumen batzuk, Madridikan berreskuratzea, baina uste autogobernuaren helburuetako bat da herritarron bizi baldintzak hobetzea, ez, eta kasu honetan uste sindikatuen aldarrikapen honek bat egiten duela planteamendu horrekin, ez. Beraz, autogobernuak ez balin badu bizi baldintzak hobetzeko, ikusten dugu zen mailako autogobernua daukagun, ez? Eta ni uste hori ere horretan ere gogoeta sakon batera eramango gaitu gaiak, baina ni uste ikusten dugula zeintzu diran azkenean Euskal Herrian herritarron bizi baldintzen inguruan erabakiak hartzeko ze mugak ditugun eta ze aukera gutxi.
Oiana Lopetegiri galdetu diogu Lakuako ikerketaz 1.268.385 euro bruto 14 ordainketa ezberdinetan, hauxe izan zen ikerketa horren ondorioa, ez dakit, ze zentzu izan dezake halako ikerketa bat egiteak ostera, atzera pauso bat edo interesik ez baldin badago politikoki, Martxelo? Bueno, azkenean ni uste gobernu bakoitzak ere baditula bere izaera ideologikoak, ez? Eta Lakuako gobernua ni uste hein handi batean, sindikatuen aldarrikapenen aurka agertzen dela behin eta berriz, ez? Esan bezala, ni uste ondo dagola eskumenak aldarrikatzea, baina, herritarren onerako izan beharko dira eskumen horiek, ez? Eta azkenean Lakuan uste gai honetan ez dagola eroso, ez? Eta azkenean, EAen kasu honetan gutxieneko soldata bat ezartzea, behar bada oso ondo dago aldarrikapen bezala, edo, eskumenak, beste eskumen batzuk negoziatzeko Madrilen, baina gero ni ez diet ikusten borondate handirik hori benetan gauzatzeko, ez? Eta azkenean horrek daukan arazoan uste argi eta garbi dela, estatu mailan ezartzen den gutxieneko soldata horrek ez du balio Euskal Herriko egoera soziopolitikoan, sozioekonomikoan, beste baldintza batzuk baditugula beste elkargoekin konparatuta. Ez beraz, azkenean uste batzutan edo askotan Lakuak aldarrikatzen dula, eskumen guztiak beharrezkoak direla benetako autogobernu bat izateko, baina uste gogokoago ditula beste eskumen batzuk soldata minimoa sartzen dena. Iraia? Bai, ez, pixkat gogorarazi dite Martxeloke aipatu duenean, ez, behin eta berriz Lakuako gobernutik nolabait ere indikatuen eskakizunei, edo, sikiera elkarrizketarako eskakizun horiei atea isten diela, ez, edo, erresistentzia hori argi eta garbi erakusten duela, eta gogorarazi dit, egia da, aldatu dugula, ez, gobernu buruz, baina burura etorri zait Iñigo Urkullu bera publikoki agertu izan zela behin baino gehiagotan, ez zela bat ere sindikatuen laguna, ez? Eta ikusi izan genituen gainera, grafikoki argazki oso esanguratsuak zentzu horretan, eta, ez dakit, orain beste gobernu baten aurrean gaude, ez? Eta Imanol Pradalesek egia da diskurtsiboki askotan iradoki edo erakutsi nahi izan duela, ez? Agian irekiagoa izango zela elkarrizketarekiko, baina gero ikusten ari gara praktikan, ez, hori ez dela gertatzen, ez, eta bat nator Martxelorekin gainera segun eta ze gai diren, ez, eta zehazki tristea da, baina herritarroi gehien eragiten diguten gaiak izan arren, segun eta nondik datozen aldarrikapenak edo zerekin dauden lotuta, ez, interesa edo sentitzen duen beharra argi eta garbi ikusten dugu, ez dela haina handia, ez, eta zaki zein izango den norabidea, izango den mobilizazioen bidez hau aurrera eramaten jarraitzea, edo, uste dut hartutako bidea egokiena izan dela, ez dago modu nire ustez hobeagorik elkarrizketa politiko eta publikorako, ez, eta alik eta parte hartzaileena baldin bada hobe, ez, esango nuke autogobernuan aurrera egin nahi badugu, hori ere izan behar dela pixka bat herritarren hitza aintzat hartuta, eta horretarako eskakizuna egon da, eta beste behin ere ezezkoa jaso du, ez? Beraz, ez dakit ere autogobernuan aurrera egitekotan zein autogobernu motara eraman nahiko gintuzken gaur egun gobernuan dagoen, kasunetan Eusko Alderdi Jeltzaleak, ze PSek badakigu argi eta garbi horren inguruko negatiba behin eta berriz agertu duelako. Urrengo gaira pasa aurretik azken galdera txiki bat ere badaukatea labur erantzute eskatuko dizuet. Nola ikusten duzue herritarrengan eztabaida honek, lanbiarteko gutxieneko soldatak duen eztabaidak, tentsioa eragiten du, kezka bada, nola ikusten duzue gizartea? Iraia. Nik uste dut interesa eta kezka pizten duela argi eta garbi, ez? Gero ez dakit zenbaterainoko orokorrean, ez, herritarrek daukaten informazioa mahai gainean jarri den xehetasunak behintzat zenbateraino ezagutzen dituzten, baina oro harrez bizi baldintzen eta soldaten inguruko kezkan nik uste dut argia dela, edo nik behintzat nire inguruan askotan entzuten dudan gai bada eta kezka bada bai. Martxelo?
Bai, uste bildu dituzten sinadura kopuruek erakusten duela, ere ze nolako kezka dagoen, gizartean, batzutan behar bada, egunerokotasunean behar bada hori ez da islatzen, baina uste guztiok daukagula gure inguruan, soldata duinak ez dituzten pertsonak, eta hori da konpondu behar dana, azkenean, eskotan aipatzen da, prezioak gora egiten dutela, janariaren prezioa gora egiten duela, ezakitzaren prezioa gora egiten duela, eta soldatak ez direla igotzaren, uste horiek kezka hori, uste guztiok kontzon izan dugula, gure ingurukoen artean. Aurrera egin beharra dugu izan ere Arabako Foru Aldundiak planto egin dio. Aranako auzo elkarteari administrazioko bikidek zerbitzu sozial eta egoitzei buruzko solasaldi batean parte hartzea aurreikusia zegoen. Arana egoitza galderari erantzun behar izan zion hitzaldian, Brigida Argote Arabako Ongizate Sozialaren Institutuaren adineko pertsonen zuzendari ordeak eta 11 Diez interbentzio sozialeko zuzendari ordea egotea aurreikusia zegoen, baina azken unean bertan behera gelditu zen zita. Bizilagunek kexa adierazte dute eta errespetu falta izan dela salatu. Gogora ekarri dute auzorik zaharkituenetako bat dela, ondorioz, Zartzarorako Foru Aldundiak nolako zerbitzuak dauzkan jakiteko eskubidea dutela aldarrikatu dute. Ez jakintasuna dute ere garaiko Aranako egoitzak izango duen harrera gune funtzioaz. Gertatutakoaz gehiago jakiteko gurekin da Pello Salazar, Aranako auzo elkarteko kide. Egunon? Egunon bai. Jakine dugu, zer gertatu da hitzaldiarekin, nola justifikatu dute ez bertaratu izana Foru Aldundik ordezkariek? Hau guztia sortu zen, auzoan egin genuelako asanblada bat ekainean, eta auzoak eskatu zuen, ez dakitaki zuen, zabalduko dela egoitza berri bat, errefusatuentzako egoitza handi bat Arana auzo ondoan. Hori bere garaian zen zarentzako egoitza eta lehenago zen un centro de maternidad, ni hor jaio nintzen adibidez. Itxi zen eta daramatza ez dakiten zenbat urte itxita. Eta orduan auzoan izan da beti hori berriro zabaldu behar zela, baina zabaldu behar zela berriro zarentzako egoitza bat izateko. Sinadurak jaso ziren eta edakizen batekin egin ziren, baina Aldundiak ez du inoiz horren asmoa izan. Eta utzi du eraikin hori zahartzen eta ia erortzen. Urtea pasata, Seguranza Sozialak erabaki du, beste zerbaiterako erabiliko duela, eta orduan auzoari zaio estatu hori beak nahi zuelako beste gauza bat. Aldundia da arduraduna eta asanblada batean eskatu zen, Aldundia gerturatzea auzora eta azaltzea zergatik zein den mapa, gaur egun ematen den eskaintza Aldundia aldetik da ia dena pribatua. Eta orduan zergatik ez da purifikatzen edo ez dira zarentzako egoitzak publikoak egiten, eta zergatik ezen aprobetxatu Arana auzoan zegoen egoitza hori horretako. Eskatu genuen Aldundia etortzea auzora, esan genien batez ere bi motibo hau zeudela eskaera hori egiteko bata zela, jakin nahi genuela zein zen mapa, zein zen eskaintza, Aldundiko eskaintza, eta bigarrena genekiela auzoan aterako zela lehen zegoen egoitza hori. Jarri genitu, onartu ziguten hitzaldia, esan ziguten nor etorriko zen eta abar, eta orduan guk argitaratu genuen auzoan, etorriko ziela bikide horiek azaltzera. Eta kartelen atertzen zen, residentzen Arana Aldundia da arduraduna, eta etorriko dia hauek azaltzera guztia, mapa eta dena. Hori jarri genuen, pasaren ostegunean, ostiralean jaso genuen dei bat, agian asteazkenean kartela jarri, ostegunean deia jaso, esan ez bertan bera geratzen zela hitzaldia, etorriko zirenak ez zeuderako prestatuta aurre egiteko. Bai, Pello? Hitz egiteko egoitza zahar horri buruz. Orduan bertan bera utzi zuten, gero jarri zituzten beste itxaki txorra batzuk, adibidez ezin zela jarri nor etorriko den hitzaldia egitera, ezin zela egin elizan auzoan ez dagoenean beste leku egoki bat hitzaldiak egiteko,
dakizen bat aitzaki jarri zituzten, esateko bertan berak eratzen zela. Guretzat izan zen, kriston faena, argitatuta zegoen, berrio joan behar ginen, atari esanez, bertan berak eratu zela itzaldia, eta motiboa guk ez dugu ulertzen eta guk ez dugu konpartitzen. Guretzat, beldurra sartu zaie, dakitelako ezin dutela defendatu aldunderen jarrera. Ezin dute defendatu alde batetik alduntiak privatizatzen duela zerbitzua goitik bera, eta orduan zahar batek joan nahi duenean egoitza batera kristona ordaindu behar du, eta hori defenda ezina da, eta bigarrena da, aldundiak ere ezin du defendatu, utzi duela eraikin hori zahartzen ez egin gabe. Orduan, bertan bera utzi zuten beldurtuta. Ulertu guk, guretzat errespetu falta itzela. Eta ezakit, ikusita arrazoi horiek, baino aurretiaz ezagit, bizilagunan artean ze sentsazio dago zartzaroari dagokionez, kezka dago etorkizunean egon daitezkeen baliabide falta horregatikan? A ber, Gazteko Arana auzoa sortu zen, Gasteizen buma egon zelako, orain dela 50 urte baino gehiago. Horrek esan nahi du, adinaren batazbestekoa dela 70 urtekoa auzoan. Hau da, erren bat baino gehiago jubilatuta dago gaur egun auzoan. Eta errentaldetik ustu garela, izan gaitezke, bigarrenak adina aldetik eta bigarrenak pobreziaren aldetik. Da, oso pobre eta zahartuta. Txikia, gainera. Orduan bai dagoela kezka bat, segura, auzokideak ez dakite nora joango dien, ezin izango dutenean eskailerak igo, adibidez. Daude, ia atari erdia egogaile hori gabe. Hala, ez da txantxa, auzoaren egoera oso larria da, eta gure auzokideek ez dakite nora joango dien, eta zunean, gaur egun agitaratu du, medietan agitaratu da, aldundiaren eskaintza motxa geratzen ari dela. Bere garaian atera ziela, plaza publiko gutxi, gehi ez dakit 200 piko plaza konzertatu, para enriquecer a los potentados egoitzak dituztenak, eta motxa geratu dela espaldi. Hau da, kriston itxaron zerrenda dute, eta orduan ezin dienean etxean geratu, ezin dituztelako eskailerak igo, joan behar dira pribatu batera, eta ez dago dirurik horretarako. Gura osoan ez dago dirurik. Eta bai dagoela kezka, noski dagoela kezka. Eta itxaropena zen, agian okertuta itxaropena zen aldundiak hartzea egoitza hori, eta zabaldu berriro. Ez da lortu, eta erabiliko da beste gauza baterako gutxienez erabiliko da, eta ez da geratuko hor zahartzen eta erortzen alderretatik pozik, baina osoaren asmoa zen hori argi dago. Eta borrokatu du hori. Bai, eta orain aurrerantzean zerbait aurreikusia dago, ekintzarik edo nola jarraituko duzue? Egia esan ez dugu aztik izan dena aztertzeko. Alde batetik argi utzi nahi dugu ez goazela migratzaileen kontra. Osea, gaur egun zabaltzen ari da kriston mezua migratzaileen kontrakoa, batez ere gure zonaldean, Gasteizko ekialdean, Arana, Arandizkarra, Santa Lucia, Salburua, auzoetan, pasan larun batean Vox alderdia o Vox nahi duzuna zegoen hor kanpaina egiten, hor daudelako alde batetik malitarrak, malitik etorritako gazte asko, kaletan lo egiten, eta bigarrenik egoitza horretan, Arana egoitzan, egingo delako errefuxiatuentzako egoitza bat. Gu ez goaz migratzaileen kontra. Guk ulertzen dugu horiek egon behar direla ondo atendituta, eta Arana etortzen badira, pues konforme. Gure asmoa esen hori, argi dago guk genuela hori buruan, baina etortzen badia gu
haien kontra ez gara inoiz jarriko. Arana auzoa ez da inoiz jarriko haien kontra. Are gehiago, Aranako kaleak deitzen dira Andaluzia, Extremadura, Galizia, Asturias, Aragon, olako izenak ditugu, auzoan, behaz, hortik, imagina ezakizun nondik gatozen ia auzokide guztiok, bai? Orduan, hori argi utzi nahi dugu. Bigarrena, argi dago Aldundiaren ibilbidea dela pribatizatzea zerbitzu hori. Aldundia da arduraduna, bai zaharren edo ez dakit nola, veteranuen egoeraen arduraduna, beak egiten ditu balorazioak. Bera da, kale gorrian direnen arduraduna, egoera larrian direnen egoera aldundia da, eta bera da ere, ez dakit, ardura asko ditu eta ez du ezer egiten. Dena privatizatu eta punto. Kao, auzoan bai dago lakezka, ez dakigu zein dugun, ez dakigu zein izango den urrengo pausua. Zurazki guk bakarik ez dugu egingo, saiatuko gara besta auzokin biltzen eta amankomunean jartzen, ez dakit, estrategia, baina ointxe bertan guk genuenaz zen azalpena jaso eta ez dugu egin, ez dugu lortu, bertan berak edatu zitzegun itxaldia, eta bueno, pues ya está. Bargi, gelditu zaigu guri behintzat Aranako auzo elkarteko eta auzotarren kezka eta salaketa. Pello Salazar, mila esker goizonetan gurean izategatik. Zuei, benetan, venga. Urren arte, eta goizeko 10 heltzear direla, mila esker, Iraia Oiartzabal eta Martxelo Diaz gurekin izategatik. Nahi zuen arte. Eskerrik asko, ondo izan. Zuei, ondo izan, gero arte. Goizeko 10 dira, Malau elkarte memoriaristek Lakuako exekutiboaren aurrean salatuko dute urriaren 12an Falange Gasteizen egindako ekitaldia baimentzeko eta babesteko erabakia. Horrekin, memoria historiko eta demokratikoaren legea urratzen duela uste dute Itxaso Leon, egunon. Egunon pelle, egunon entzuleok, elkarteek agiri bateratu batean adierazi dute Lakuako gobernuko giza eskubideen eta biktimen arretarako zuzendaritzan salaketa jartzeko asmoa dutela Falangearen ekitaldia debekatu ez izana Euskal Autonomia Erkidegoko memoria historiko eta demokratikoaren legearen aurkakoa dela iritzita. Elkarte hauentzat simbologia eta keinu frankistak erakutsiz Falangeak gutxiespena eta humilazioa erakutsi nahi zien diktaduraren biktimei, baita enfrentamendua ere errepresio frankistaren izugarrikeria bizi izan zuen hiri batean 1976ko martxoaren 3an 5 pertsona hil zituzten karga polizialei erreferentzia eginez. Gogorarazi dute gertakari horiek administrazioko arau hausteak suposatzen dituztela, memoria historikoaren euskal eta estatuko legeen arabera eta ildo horretan adierazi dute bi legeetan jasotzen dela horrelako jokabideak egiten dituztenen erantzukizun partekatua hala nola baimentzen dietenena. Gertakariak ikertzeaz gain Lakuako gobernuari eskatu diote Espainiakoari eskadiezaiola Falange Espainola alderdia legez kanpo uzteko eta desegiteko espediente juridikoa irekitzeko Euskal Autonomia Erkidegoko eta Espainiako legeak behin eta berriz ez betetzeagatik. Eta Gasteizko Andre Maria Zuriaren plazan dagoen instalazio artistikoan hain zuzen antifasismoa salatzen duten gazten kriminalizazioaren aurkako ekimena burutu du Ernai Gazte Antolakundeak. Duela ordubete inguru kontatu dizuegu, azken asteetan izan diren gertakarien arira Ernai Gazte Antolakundeak arazoa faxismoa da utzi euskal gazteria kriminalizatzeari jartzen duen kartel handi bat itsatsi du Gasteizko Andre Maria Zuriaren plazan dagoen instalazio artistiko horretan. Gazte Antolakundeak ohar batean azaldu duenez, azken asteetan hainbat alderdi eta hedabidek antifasismoa kriminalizatu eta faxistei aurpegia garbitzeko operazio bat martxan jarri dute, baina Ernaik argi du arazoa faxismoa dela eta arazoaren parte direla baita ere faxistei aurre egiten dieten gazteak jipoitzera polizia bidali eta azken asteetan gazteak kriminalizatzen ari direnak. Kriminalizazio saiakera operazio horrekin bukatu beharra dagoela nabarmendu du Ernaik eta euskal gazteria kriminalizatzeari utzi behar diotela. Mugak arkitektura bienalak Andre Maria Zuriaren plazan jarri duen hormigoizko horma Utopia Prohibido el Paso instalazioaren parte da, herritarrak gogo eta egitera eta askatasunez eskuartzera gonbidatzen dituena parte hartzeko esperientzia baten zati gisa. Ostegun honetan bertan inauguratuko dute. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian.
Lehen ere kontatu dizuegu, 11 kilometrorainoko autopilaketak sortu direla gaur goizean nazional bat errepidean, Bilabonan, kamioi batek artaziarena egin du goizeko lehen orduan, bi erreiak oztopatuz gurutzatuta gelditu da kamioia Irungo noranzkoan, eta errepidea itxita egonda 3 orduz, baina dagoeneko esan dezakegu hori bai, zabalik dagoela. Arazoak ordea uneotan nazionala 622 errepideko 4. kilometroan, Gasteizaldean eta A baterako noranzkoan bidelanak direla eta kasu honetan. Errei bat itxi dute eta 3 kilometroko ilarak sortu dira. Eta eguraldiari dagokionez, esan behar uda sasoiari modu bortitzean emango diogula agurra ostegun honetan edo ematen ari gatzaiola dagoeneko, izan ere Bilabonako istripua ere borraskake sortua izan da. Benjamin Borraskaz ari gara, haren bisitak 100 kilometro ordutik gorako haize ufadak eragitea espero da, eta itsasoan 5 metrotik gorako olatuak. Dena den eguraldiaren informazio osoa Iker Ibarluzeak ekarriko du. Kaskarretik hasiko da eguna, baina orduek aurrera ginala eguraldiak hobetzera egingo du ipar-ekialdean izan ezik. Gauean sartuko den fronte batek egun sentian eurizaparrada politak utziko ditu, bereziki Kantauriar isurialdean eta ekialdean. Araba eta Nafarroa erdialdera ere euri pixka bat pasako da, baina goiz erdirako frontea pasako denez, gehienean lurraldearen txoko gehienetan mintzat atertzeko joera hartuko du, baina ipar-ekialdean, hau da bereziki Gipuzkoa ipar-ekialdean eta ipar Euskal Herrian hor ez du atertzeri lortuko eta oraindik hor eurizaparrada batzuk izango dira. Arratsaldean leku gehienetan nahiko eguraldi lasai izango da, baina lehen aipatutako lekuetan eurizaparrada batzuk izango dira, eta gainera ipar Euskal Herrian ez da baztertzen puntualki zaparrada mardule bat edo beste ere botatzea. Haizeak ipar mendebaldetik joko du eta protagonismo irabaziko du, goizean bolada oso gogorrak utziko ditu kostaldean. Eta baita ere haizegunetan eta hemen inguruetan, kostaldean 100 km orduko haize boladak gaindi ditzake. Ondoren arratsaldean zehar indar pixka galduko du, baina oraindik zakar jarraituko du. Temperatura minimoek eta maksimoek bere egingo dute, baina minimoak azken orduetan emango dira eta orokorrean 11 eta 16 gradu bitartean errendituko dira. Maximoak Kantauriar isurialdean desente jaitsiko dira, 16-18 gradu bitartean errendituz, Ego isurialdean aldiz, 15 eta 20 gradu bitartean errendituko dira. Temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuz, eta altuenak aldiz Herriberan. Guzti hauekin gelditzen gara, eskerrik asko Itxaso. Bai, aiopei eskerrik asko. Eta Jon aurretik agurtuko ditu bigarren kafeako kideako Juria Zeitza, egunon? Egunon. Bueno, osteguna jakine dugu, nola datorren, nolako kontuak aipatuko dituzue gaur? Bueno, nola entzun dugun autoilara luzak daudela eta jendea autoetan geldi dagoela, guk zorabioen inguruan hitz egingo dugu. Baina tira ez autoen zorabioak. Unai Elordi Hidalgok adimen artifizialean aditua den gure kolaboratzaileak esan digu, adimen artifizialak eta errealitate arogotuak ere gaixotasunak eta zorabioak sortu ditzakeela eta horren inguruan hitz egin nahi duela, beraz, adi ongo gara. Bestalde, Betsaida Urtaza etorriko da, berak Amesgile argitaletxea sortu zuen 2020an, eta orain beste 2 liburu berri argitaratu berri dituzte, eta liburu horien inguruan ariko gara, eta gure lankide enekok albiste bitxien zerrenda osatu digu. Zagit pegi zeiru itzen zaizun, txerri batek garagardoa lapurtu, mozkortu, eta behi batekin borrokan ibili dela, edo ertzaintzaren auto bat enkantean dagoela euro baten truke. Gezurretazkoa da ertzaintzaren kontua? Ez, hau benetako historiak dira. Ikusi dut. Bai, ikusi dut eta harritua gelditu nintzen. Bai. Benetako albisteak dira, naiz eta gezurtazkoak diruditen, eta albiste bitxi hoietaz hariko gara. Batek interesa duen baldin badu, kotxea egora kaskarrean dago. Argazkietan ez da oso itxuroso auta esan. Figuraziorako edo alako zerbaiterako agian baliagarri izan diteke. Bai, oso ondo. Hauekin gelditzen gara, Goiuri, eskerrik asko. Oso ondo, eskerrik asko. Eta gure partetik besterik ez, esan beharrekoak esan da, joateko tenore heldu zaigu. Ondo segi, egun politia izan, aio? Naiz irratia.